Naiz Irratian, Bigarren Kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Zein izango da gaurko albistea? Ba, unibertsitatera sartzeko proba hasi dutela 17.000tik gora euskal ikasleek, edo Trump eta Iran, edo Agian izan liteke notizia Valentziako antidisturbios batek irakasle bat jo eta gainera sindikatuek hari aurpegia atera diotela. Adibidez. Edo beti albiste dena, futbola akaso? Badirudi Bilbok eta Donostiak hautagaitza bateratua aurkeztuko dutela 2030eko munduko futbol kopako egoitza izateko. Udazkenaren ertz batek maitia eman dizkit egun onak gure leihotik. Zaldi eroaren tirak atera dit eguneko lehen irria daloit. Gure aita sarean. Bueno, Julenek egoitza aipatu du eta hari horretatik tiraka egoitzak eta eraikinak aipatuko ditugu. 1988ko ekainaren 2an, 7 emakumek haien espazioa bilatzeko eta nahiak garatzeko asmoz, Errenteriako etxe zahar bat okupatu zuten. Hala zioen banandu zuten afitxak. Non? N bat, trenbide eta papeleraren artean dagoen paradisu txiki batean, Oreretan, bai, zer? Emakumeentzako etxe bat okupatu dugu. Zertarako? Bizitzeko, garatzeko, ikasteko, barre egiteko, amesteko, erretzeko eta borrokatzeko, eta dena gure kabuz. Okupazioaren bidez, familia patriarkala eta etxe bizitzen salerosketa espekulatiboa kritikatu nahi dituzte. Boterea, sexualitatea, parte hartzea eta lan egiteko modua hankaz gora jarri eta bide berriak asmatzen hasi ziren. Emakume gehienak beste etxe okupatuetatik eta giro asanblearioetatik zetozen, baina gune horietan ere botere patriarkala aldatzeko oztopoak topatzen omen zituzten. Beraz, bizitzeko eta erlazionatzeko modu berri baten bila hasi ziren, etxe bat okupatu zuten eta bertan bizitzea amestu zuten. Yo puedo ser tu hermana, tu hija, Tamara, Pamela o Valentina. Yo puedo ser tu gran amiga, incluso tu compañera de vida. Yo puedo ser tu gran aliada, la que aconseja y la que apaña. Yo puedo ser cualquiera de todas, depende de cómo tú me apodas. Pero no voy a ser la que obedece, porque mi cuerpo me pertenece. Yo decido de mi tiempo, cómo quiero y dónde quiero. Independiente yo nací, independiente decidí. Matxarda izena jarri zioten eraikinari. Garaiko kideek diote emakume edo neskato gaizto bihurri eta abarri buruzko euskarazko izen baten bila hasi zirela, eta horrela topatu zuten Mari Matxarda. Euskaltzaindiaren hiztegian eta Elhuyar hiztegian matxardaren definizioa hau da. Neskatilez mintzatuz, bihurria eta nortasun handikoa dena. Etxeari soilik ez, emakume haiek osatzen zuten talde feminista eta anarkistari ere izen hori jarri zioten. Etxeak hiru solairu zituen, garai batean paper fabrika eraikina izan zen, baina oso kondizio txarretan zegoen. Hala ere, ederki moldatu ziren. Etxe barruan praktikara eraman zuten balioetako bat den-dena partekatzea izan zen. Dirua, arropa, denbora, lagunak, etxeko lanak. Todo se inunda y piensas que nunca toca la bala en tu pecho y asusta y todo parece que en unos meses sigues pensando que igual es tu culpa y tú mirando a todos lados por si alguien ha llorado y tus ojitos tan mojados no han secado y tú que tanto te mereces, no todos permanecen. Goazen gune autogestionatu batetik bestera, Oreretako Matxardatik Andoaingo gaztetxera gaurko egunez 90. urtean Kakagaldia jaialdia antolatu zuten Andoainen, herriaren 375. urteurrenaren harira udalak antolatutako ekitaldiaren kontraprogramazio gisa. Andoaingo udalak Gabinete Caligari izeneko Espainiako talde bat kontratatu zuen kontzertu handi bat egiteko. Herritarren parte hartzea ez asalatzeko manifestazioa eta kazerolada egin zituzten herrian barrena eta arratsaldean hasita herriko taldeen kontzertuak antolatu zituzten gaztetxean. BAP, LDB, Karkaxa, Finisterrae, Txorromorro, kartelean ikus daiteke sarrera 200 peztatan saltzen zela. Inflazioa kontuan hartuta aldaketa egiten badugu, egungo 3,50 euro, gutxi gorabehera. Verdammt lang her, da hatte ich fast alles ernst genommen. Verdammt lang her, da hatte ich an jet geglaubt. Und dann der Schock, wieder anders auf mich zu kommen. Merkwürdig wo so manche Hass lang läuft. Nicht resigniert, nur reichlich desillusioniert. Eta noski Andoaingo gaztetxean entzun zena ez zen hau izan, baina hau bai. Tira ba, espazio autogestionatu ederretatik beldurra ematen duten eraikinetara egingo dugu salto, kartzeletara. 1978ko ekainaren 2an, gaurko egunez, 45 presok ihes egin zuten Bartzelonako La Modelo espetxetik. Borrokan ari diren presoen koordinadorako, gaztelaniaz KOPEL kideek antolatu zuten ihesa eta hasieran 600 presorentzat prestatu bazuten ere, Guardia Zibilak zapuztu zuen plana. Azkenean 2 astez eskura zituzten tresnekin estolderiara tunel bat zulatu eta ihes egin zuten. 8 urte behar izan zituen poliziak iheslari guztiak atxilotu eta kartzelara itzularazteko. Gertaera hartatik abiatuta, Alberto Rodríguezek preso horien beren eskubideen alde egindako borroka erretratatu zuen Modelo 77 pelikulan. Itsaso horren barru nabarra pantera batena dirudi, espetxeko atezain zaharra, itxi nagik goxeko bidari. Zinema aipatu duzuenez, hortik joko dut nik. Gaurko egunez duela 7 urte zendu zen Biarritzen Maria Nik Bellon, ezagunagoa Yannick Bellon izenarekin, euskal zinema zuzendari eta gidoigile izan zen, talentu handiko 7 hamarkada osatu zituen zinemagintzan. Zinema feminista egin zuen eta gai ugari jorratu zituen bere lanetan. Denbora eta oroimena Jamais plus toujours-en, Bortxaketa L'amour violent, Bularreko minbizia L'amour nu filmean, artea bazterkeria gainditzeko baliabide gisa Les Enfants du Désordre filmean, bisexualitatea La Trichen eta ekologia La Foot filmean. 1974an Donostiako zinemaldiaren zilarrezko maskorra jaso zuen La Femme de Jean lanarengatik. Jean elkarrekin 10 urte eman ondoren Nadine utzi du Jeanek. Nadine hasieran minduta dago, baina gero egoera berriari aurre egingo dio. Lan bat bilatu, unibertsitatera itzuli eta sekula gehiago Jeanen emakumea ez izateko asmotan. Moi si j'étais un homme, je serais capitaine d'un bateau vert et blanc, d'une élégance rare et plus fort que l'ébène, pour les trop morts. Aizue horrela bai, abesti eder honekin gaurko gaiak aurkeztuko dizkigu gure entzulei. Julen Unanue eduki sortzailea dator, baina ez dakigu zeren inguruan hitz egingo digun. Badakizue piraguaren inguruan aritu zela aurrekoan, baina gaurkoan ez dakigu. Tira, guk ere akaso xaxatu beharko dugu ez, ikusi dugu azken egunetan bere lehen polemika izan duela. Bai, eta bere lagun batek esan dit ez duela gehiago parrandan berarekin atera nahi. Ui, ui, Esango dizuet gero. Adimen artifiziala musikan, adimen artifizialak musikan duen eraginaz ere arituko zaigu Eneko Iturbe, gure lankide gaztea. Eta jokoak sortzen duen adikzioaz arituko gara Ekintza Bibe Bizi Berria elkarteko Ana Retegirekin. Ba, entzuleok, ekainak bigarrena du gaur eta asteartea da. Ongi etorri guztioi eta bereziki ekainaren 2 eta asteartea hola zenbaki eta egun alineatuta, pozik bizi zareten jende kartesiar horiei. Esandakoa, bigarren kafea hementxe zuekin, ongi etorri guztioi. Zuekin entzuleok Julen Goikoetxea, Orbegozo, egun on. Baita zuei ere. Eta zuekin Xabi Arrieta Gonzalez, egun on. Egun on, egun on. Noa Gaztañaga Oiarbide, egun on. Egun on. Eneko Iturbe Otamendi, egun on. Egun on. Goiuri Ezeiza-Arandi, egun on. Egun on. Honek ematen du zera, partida baten aurreko alineazioa kontatzen ari naizela. Hizketan ari zaizuen hau Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 1196garrena du. Zoritxarrez hemen dagoen inor ez zen orduan jaio. Urte batzuk beranduago, dexente urte beranduago jaiotakoak dira. Baina bizitza horrelakoa da, Julen, hizketan ari zaizuen hau esan da. Iñigo Asensio Ilurbide gaur bigarren kafeak 1996garrena du, ekainak 2 goizak 10:18. 1996 esan duzu? Bai. Bai. Atlantako Joko Olimpikoak, Iñigo. Hori da, ondo ari zara. Eta Miguel Indurainek irabazi ez zuen lehenengo turra. Hori da. Baina 900 ala 1100 izan beharko luke. Ez. Nola 1100? Ez dakit. 1996 ja, saio. Egia da. Bi milatik egin gertuko du, eta ez dugu Egia da, gaizki. Oh! Oh, egia da, Eneko. Da. Ba, ni urte batekin ari nintzen, ja, erabat urtean kokatuta nengoen, baina esango nuke atzo 1995 esan zuela. Bai, eta herenegun 1994 nere jaiot urtea, eta Ostras! Ba, Goiuri, hasi prestatzen, Oh. 4 egun barru, 2000garren ospatu behar dugu da. Ez. Hau dau, 1196a da gaurko. Ai, eskerrak Eneko hemen dagoen. Edo Mila ehun eta laurogeita hamaseian ere akaso egin ziren olimpiadak, ez? Edo jakintzazu. Atlantan ez, baina akaso egin ziren. Auskalo, auskalo, nola daki, nola daki. Entzuleok horrelaxe gaude. Ekainan sartuta, gu irakasleak bezalaxe, kurtso bukaeran ja maldan behera, justu xamar, nekatuta, ulertzen dugu, baina gu ere antzeko gabiltza, ez pentsa askoz hobeto gabiltzanik. Maestro Espada, talde puxka, nahi murtziarren proiektu honetatik La Despedia, oso kantu ederra gaurko saioa abiatzeko, giroa ere pixkat hola goibelxeago dagoelako, eskertzen dugu, batzuk batez ere gogoz ikusiko dugu euria. Bai, sentitzen dut, baina ni desiratzen ari naiz. Julen Goikoetxea, Orbegozo, zein da zure maite duta? Ba, begira, nere maite duta da, eta saio honetako kide batekin ere badu zeharkako edo, bueno, erlazio zuzena. Iragan ostiralean, gure herrian Alegian, bueno, orain egun hauetan ari dira, Intxurre antzerki taldeak antolatuta oinarri antzerki topaketaren bigarren ekitaldia egiten, eta iragan astean ez dakit ziur ze egunetan, herriko antzerki talde gazteak, gaztetxoe daukaten taldeak egin zuen, taularatu zuen bere antzezlan bat, eta ostiral arratsaldean, ostiral iluntze parte horretan, gertuko magia izeneko ekitaldia edo egin zen, Alegian. Eta bost mago etorri ziren, Eneko Gutierrez, Maria Arandia, Oier Jurado, Asier Saizar eta Beñat Zubizarreta, eta ibili ziren kalean, Tabernaz taberna, plazaz plaza, terrazaz terraza, ba, magia trukoak egiten, ba, kuadrillatxo batena edo jende talde batengana hurbiltzen ziren, eta ba, magia truko bat egiten zuten. Eta egia da, ba, ni ostiralean iritsi nintzen alegira, ba, 9:00, 9:30 alde horretan, eta orduantxe amaitu berritan ziren, eta jendea oso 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 gustora zegoen, asko gustatu zitzaion jendeari, ba, ez dakit, magia, zu magia ikustera joan beharra, magia zuregana etortzearen kontzeptu hori, ez? Ba, jende asko bildu omen zen, nun magia truko bat egiten hasten ziren inguruan jende asko biltzen omen zen, eta oso giro polita sortu omen zen, eta maite ditut horrelako gauzak, ez? Kalean egiten diren horrelako ekintzak, udaberri garai hau gainera, eguraldi onarekin eta egun luzeak dauden honetan, ba, garai aproposa izan daiteke horrelakoak egiteko, beraz, ba, hemendik zoriondu ekimen hau egiteko ideia eta gauzatzeko ardura izan dutenei, eta noski nola ez, ba, zorion Amai Gorostiaga Pozo eta gora magia. Hemen gure txatean hainbat mezu baditugu. Egun on, nire maite duta da aurreko lanen ikastolako umeek etorri zirela tailerra ikustea eta hain ongi idari eta galdetu ziguten zer gustatzen zaigun, zaizun, bertsoa, ume bat, zortziko txiki kantatzen, zortziko ondin denetarik eta oso gustora. Ba, pozten gara, ze ona Julen, ze liatu doun anuek, ai, ai, ai. Dantza, 77, ondo gabiltza, baina mezu hontara iritsi nahi nuen. Xabiren kamiseta, ze ederra. Xabi Arrieta gaur goizean ze esan dizut. Bai. Hurrengoan ez dakit. Dena beltza ekarriko dut. Hor ere zerbait esango dugu, Gorkak zure kamisetari buruz. Beltza ekarri zuen eta esan zutela. Bai. Agian kamiseta gabe etorrita. <laughs> Hor ere esango du zerbait. Sentitzen naiz Goiurik hemen egiten duen analisia, ez dakit, Sarraskia. ez dakit nola izan hau, Bai. moda pasarela horrek. Ah. Ah, Met Gala aipatu nahi duzu. Met Gala. Ba, Nahi duzu azaltzea zer den Met Gala? Ez. Ez ondo ikasi dudan, Goiuri. Ba, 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 ba. Zenbat ikasi dudan zurekin, eh? Pila bat. Jo. Pila bat. Ba, holaxe. Hor, egongo banitza Egia da, sentitzen naiz egunero. egia da. Aztertuta, bai, epaitua, bai. Bueno, Xabi, epaiketatik haratago, zein da zure maite duta? Ba, nere maite duta da, ze ondo sartzen dan bizikletan ibilita gero pintxoa dela jatea. <laughs> Hasi da nere txirrindularitza denboraldia, eguzkia ateratzen denean, hasten da beti, giroa bukatu ondoren. Eta aurreko larunbatean bakarrik atera nintzen, ez nuen asmorik pintxo jateko, baina han Larraitzera bidean nijoala lagun batekin aurkitu nintzen, ez biak Tolosan ginen, ez genuen hitz egin bizikletan ateratzeko, eta hantxe bukatu genuen, tortilla pintxo jaten, eta gero etxera. Pixka bat kostatu zan, etxera iristea, behin pintxo hartu eta gero tripa beteta <laughs> bizikleta hartzea kosta egiten da. Eta atzo ere, atera ginen bost lagun, bost kuadriako bizikletan ibiltzera, ba, batek belaunea mina duela, hola, planteatu zuen goizean ea norbait animatzen zen, hor joan ginen bost, eta legezko gure legea da bizikletan atera eta gero beti zerbait jan behar dela. Aldeen guztietan, ba atzo hamarotzeko palmera jaten amaitu genuen. Buah, Ze goxoak, ze goxoak palmera horiek, bai. Baina, geroz eta ospe handiagoa dute, eta nahi beldurra ematen dit, bueno, ba, atzo kontatzen zigutena, ez? Kontatzen zigun martxan Donostian, ba, ikusten dituela martxatik Nestorreko ilara luzeak, eta niri beldurra ematen dit, ea hamarotzen hori gertatzen hasiko den, baina, buah, palmera horiek dira ederrak. Bai, bai, hantxe jan genituen, eh? Zenbat? 25? Ez, ez. Bakoitzak bat. Batzuk croissant hartu genuen. Gaiztua. Beste batzuk bat terdi jan zuten. Baina, bueno, kilometro gutxi egin, asko joan, eta ondo pasa. Hala behar du. Neurri handikoa dira palmerak? Bai. Bai, bai, handi xamarrak, bai, handi xamarrak. Bai. Ekarriko ditugu egun batean, Eneko. Bale, ados. Bai. Zuk praktikak bukatu zenituen egunean ekarri ez zenituen bezala. <laughs> Bueno, Pam, pam! Nik noizbait gonbidatu zituzte kroketata eta hemen dauden bi praktikari hauek, agian ez, eh? Bat. Oh, da gaur Xabiri tokatzen zaio. Ni pastak ekarri nituen. Zuk ez? Bueno, nik hemen kroketata gonbidatu ez jendea. Bueno, ni pastak, garestiagoak dira, eh? <laughs> 12ak arte jarraitu dezakezu eta joan egingo gara, eh? Gosaltzera joango gara eta. Bueno, ba hori zen nire maitut. Venga, la velada, hementxe. Bai, bai, nahiko velada izan du Nanuek eta horren inguruan ere hitz egingo dugu, baina Ui, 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 ui. Noa, zein da zure maite duta? Baina, ni maite duta ja atzo pentsatu nun. Baina atzo arte zan maite dut eza. Oh. <laughs> Aldatu egin da orain ja. Bueno, bakizue ni honea bizikletan etortzen naizela, beti. Bueno, eta bizikletan Eta bizitza jokatzen duzula. Bai, bidaia bakoitzean. Bai, nahiz behinka erori naiz, baina bueno. Eta bizikletan, nere familiko generalen asko ibiltze gea, asko jaiste gea kalea bizikletan. Da daukagu bizikleta bat urdinean eramana, superkarakteristikoa, nere amai askotan galdetu ia ber nongoa dan, ez dakit ze. Ta erabiltze dugu asko, ba, bai nere gurasoek eta bai nik. Ta noiz behinka ni jaisten naiz horrekin, egia emateula desmontatu ingo dala, ja igual 30 urte dauzka bizikleta horrek. Txun, txun, txun. 30 urtekin desmont... Osea, hemen Ez, baina bizikleta. Ah, bai, bizikleta. Ah, bai. <laughs> Ez, eta atzo jaitsi nintzen ni, eta nere amak idatzi ziten, aizu noa, bizikleta urdina hartu zu? Ta ni, ez. Ta esate dit, ba hemen ez dago. Eta zer gertatzea, bizikleta urdina atzo. Lapurtu egin zizuen? Atzo, nere aita, bai, <laughs> nere aitak, utzi, bueno, Tolosako ez zaten antzat hemen gertu dago zezen plaza bat, eta dauka ondoan, bizikletak aldatzeko. Zezen plaza bat, non zorionez aspaldi ez den zezenik hil. Baina, bai. Bai, esan nahi nun, Bai, hor dago eraikina, bai. Bizikletak aldatzeko toki bat dagoela. Bueno, eta nere aitak hor utzi zuen, nere aitak askotan bronka botatzei ze nik igual noizbehinka utziet bizikleta gauez kalen. Igual oinez bueltatu naizelako etxea, eta nere aitak beti esaten dit, hori ezin dala egin. Ba, bizikletak lapurtzeko joera asko dagoelako. Ta nere aitak zeintzun asteburua hor utzi du bizikleta. A todo esto, bizikleta hau All the weekend. Ah, nere bizikleta hau nere aitak nere amai oparitu zion bikote hau da, oraindik ezkonduta ez zeudenen, superpolita, oparia, hau, hau. Ta, bueno, pues nere aita galdu zuen. Ta ni nere aita etxera iritsi nintzen, eta lehenengo gauza bronka bota nion, esan nion, nik hoi ite, eta hil ite jazu. Osea, hoi ezin da egin. Ta, <laughs> bueno, ta orduan, lo hartu nun, siestan, denak triste gauden, eh? Bazkarin, nik atera nun tema eta esan nun, jo, ama, zenbat urte zuzkan bizikleta horrek, bizikleta hoi. Gainera nere amai askotan kaletikan galdetzen zien, aizu, bizikleta hoi, noketa, ez, ja ez dago, ja ez dago. Bueno, ba, orduan, nik lo hartu nun, siestan, eta de repente esnatu nintzen, nere aman ahots batzuk esan nun, ui. Eta nere amak esaten zuen, bai, ni naiz, ni naiz, bai, nire senarra ez dakit ze, eta de repente entzuten nun esate zula, bai, urdina, bai, ez dakit ze, bizikleta aurkitu genuen. Oh! Eta bakizue nola uste zuen. Baten Lagun batek batek ikusiko zuen, ikusita, eh. hortikan, Ez dakit, eta esango zuen, "Ah, Ai, ez dakit. Bueno, ni nere amai lehenengo gauza galdetu nion, nun dago bizikleta, nun zeon, eta de repente esan zuten, ba, ez dakit, ni poliziak ezin ziola esan, nun zeon. Ai. Seguritate kontun batean, jo. No, nere aita jun zan bizikleta bila, claro, nere aita todo esto etorri zan etxea super triste, jo, bizikleta galdu, Bizikleta, que mal, no, claro. arrazoia daukazu, hoi izan egin behar, nei horrek poztu intziten eguna, arrazoia ematen. <laughs> Nik esan nion, aita, bakit, bakit. Ta, resulta, bizikleta lapurtu zuen pertsona, aizala juten, hemen dago Tolosatik Anoeta juteko bidegorri bat dago. Bai. Pues pertsona batek ikusi zuen pertsona, beste pertsona ezagutu zuen zure amarena zela. Bizikleta hoi ez da berea, eta deitu intzun esaten, aizu, bizikleta bat dago, baina nei jabeak ez dit sonatzen. <gasps> Eta ertzainak esan zuen, bai, lapurtu intu oraintxe bertan, eta bizikleta berreskuratu genuen. Salaketa jarrita zuen amak? Nere aitak, nere aitak. Aitak jarri zuen salaketa. Bai. Bai, askotan jarri egin behar da, ze beti ez du funtzionatzen, Bai, baina batzuetan bai, niri duela gutxi lapurtu zidaten, kotxe barrutik, Ah, bai, kotxe irekita edo piraguako arropa pilo bat. Eta azkar jarri bai. Eta udaltzainei segituan deitu nien, eta konturatu ziren, jo, ikusi dugu, Tolosan gaizkile giroan dabilen pertsona bat, uretako arropa bat jantzita, ba, abisua pasa zuten, salaketa jarri nun, eta, igual, 3-4 arropa edo, tresna garestienak berreskuratu nituen. Horri esker beraz, bai, jarri egin behar da, ze. Bai, jarri behar da, ze. Gainera ez da lehenengo aldia bizikleta hau lapurtzen zigutela, azkeneko aldin ni joan nintzen lapurran atzetik korrika. Bai. <laughs> Ni joan nintzen eta lapurra, bizikletan joan nintzen azkar azkar, ikusi nun bizikleta ematen ari ziala eta esan nun, oi nerea da. Eta lapurran atzetik joan nintzen azkar azkar eta utzi nintzun lurran. Ah, ze polita berreskuratu duzuela. Bai, ya está, berriz daukagu bizikleta. Cute. Nere lagun Ez da azkeneko aldia lapurtzen saiatzeiala. Orduan, Ja. Nere lagun Maurori lapurtu zioten lehengoan egun argiz bizikleta ere. Bizikleta, eske, buf. Asko lapurtu dituzte. Zer egiten dituzte, kandaua moztu edo horrelako zerbait? Bai. Bai. Gaina, gau ez uzte bazu. Berdin dio zer, Hau da, nere aitak gau ez utzi zuen, orduan, ja, pff, ahaztu. Bai, tresna handixeago bat eraman eta edozein kandadu Hoi da. mozteko gaitasuna dago, beraz, bai. Ba, entzuleok, Julen Ono sartu da irratian eta baieztatu dezakegu euria ari duela. Bere sorbaldetan ur-tantak, gogor, kolpatu dutela. Oh. Bizitzaren pisua eta euriaren zama. Unanue, animo. Esperantzara kondenatuta gaude. Galtzekorik gabe esperantzara. Kondenatua garaipenik ez da. Eneko Iturbe, zure maite duta zein da? Ba, bira, nere maite duta da, orain kuadriakok, ba, bueno, deskubritu deu aplikazio bat edo joku bat, eta bueno, hor, aplikazio horren muina da, ba, talde bat sortu behar dela, eta talde hortan egunero joku bat proposatuko dute. Eta joku hortan, ba, ez dakit, demagun, pelota batekin, ba, ibilbide jakin bat egin behar dela, eta bueno, horrelako, ba, joku estiloak, ba, mugikorrarekin, ba, jolastekoak. Eta, ba, bueno, egunoan bukaeran egiten da ranking moduko bat, talde hortako kide guztien artean, eta, bueno, agertzen da, ba, hau izan da hobena, edo hau iritsi da urrutien, hau ez dakit zer, eta bueno, agertzen da horrelako ranking bat. Eta gure kuadrillan orain gaude, osea, jendea dago super pikatuta bata bestearekin, orain WhatsAppeko konversazio guztik oinarritzen dira joku horretan. Larunbatean afari bat egin behar genuen, baina oraindik, bueno, esan dugu, bueno, hau alde batea utziko dugu afaria, ze badaude elkarrizketa serioagoak, hai dira, bata bestearekin, ba, bueno, diskusioak eta eztabaidak izaten WhatsApp aldetikan, eta, bueno, bada pixkat kaotikoa eta niri egia esan poza sortzen dit. Eta pixka bat egunean behineko pike horiek ez Bai, hoi da. Ba, ze ona. Gauza Ze ona. katartiko hori, ba, Ze ona, gustatzen ba, niri gustatzen zait. Zenbat aldiz galdetu omen digute, ea sentitzen duguna egitazkoa den. Noizbait sentitu al zara? Kimak, taldearen arraroak hemen ari gara entzuten, hain zuzen ere bihar gure elkarrizketa akustikoan izango dira Kimak taldeko kideak. Baina Goiuri, zure maite duta oraindik entzun behar dugu. Nere maite duta da Leioan, duela 25 urte, 2000 ikasleek, tupper batzuk, lurperatu zituztela, ekintza bat egin zuten horrela denboraren kapsula izenekoa, eta ba, 2000 tupper inguru lurperatu zituzten, eta tupperretan gutunak, jostailuak, denetarik sartu zuten, ikasle bakoitzak nahi zuena sar zezaken, eta gero ba, udalak egin zituen 5 kontainer handietan tupper guzti horiek, jaso, eta ba, udaletxe ondoko lorategian, lurperatu. Eta 25 urte pasa dira, eta lurretik atera dituzte altxorrak. Eta izan da ekintza oso oso polita, zuk pentsa, duela 25 urte umea zinenean eskolarekin lurperatu zenituen, gauzatxoak, eta orain, ba, urte, pentsa zenbat aldatzen den bizitza 25 urtetan, ba, joan zara ja koskortuta, ba, zure tupperraren bila, eta ziur naiz gehienak ez zirela ez da, oroitu ere egiten zer sartu zuten bakoitzak, ez? Bere tupperrean, eta orduan, ba, irudiak ikusi ditut, eta, egia esan, ba, hunkitu egin naiz, oso ederra iruditu zaite ekimena, eta gainera esan dute, urrian, oraingo ikasleekin ekintza errepikatuko dutela, eta, ba, 2051an irekiko dutela berriro, ba, denboraren, kapsula hau, eta orduan orain ari dira prestatzen, ba, eskoletan ikasleekin eta ea zer sartu eta zer ez, eta horixe, ba, hau Leioan egin dute, eta iruditu zait oso ekimen ederra eta oso polita, eta horixe nere maite dute. 2051. Hori da egingo dutena. Justu Julen da biek jubilatzeko adina. Ez da hainbeste geratzen orduan. Eh? Ja, Ez da hainbeste geratzen. hau bueltan zeok. Ja, ya está. Ba, bai, eta beste are bueltan zeok, Julen. Ja, bizitzan erdia, ba, kontsumitzen gaituk. Segi, segi aurrera, segi. Aizu, ba, ze ona, eta gogoratzen ziren ze sartu zuen bakoitzak, eta zer zegoen taperretan? Izan dut hori baino, Iñigo. Ah, barkatu. Ez zirela gogoratzen. Ez ziren gogoratzen. Aipatu dut. Bo, batzuk gogoratuko ziren, beste batzuk ez. Bai, hori da. Ez. Gutxi. Beia. Ba, nik maite dut labur-labur kontatze aldera. Duela hilabete pasatxo, Donostiako Kontxa hondartzan, olatu batzuekin jolasean nenbilen piraguarekin, han, udaletxe pareko paretaren kontra jotzen duten horretan, eta etorri zen, mutil bat, galdezka, aizu, barkatu, eta, gazteleraz ari zen, txiletarra da. Hemen piraguan ibiltzeko eta, gordetzeko edo ni piraguista naiz da. Ean olatua bazetorrela eta bestea, eta esan nion, aizu, telefona botako dizut, oihukatuko dizut, da idatzi iazu, eta bale, bale, bai, eta bota nion telefonoa, eta bueno, idatzi zidan, kontua da, bere neska, ba, antropologia master bat egiten ari zela hemen Donostian, eta berak bisitan etorri behar zuela berriro, baina ja bere piragua ekarrita. Tipoa, bizi da, bere lanbidea da,. Piragua irakasle izatea batxilergoan. Badago halako proiektu bat, piraguista gazteentzat eta non batxilergoa osatzen duten arratsaldetan piragua ikasketak egiten dituzten bitartean, baina goizetan ba, klase normalak dituzte. Eta orduan mundutik leku ezberdinetara joaten dira, erreka ezberdinetara, irakasleak bidaiatzen dute eurekin, nahiko gauza guapo eta pijoa iruditzen zait, baina bueno, badira hori egiten dutenak eta hortan bizi da. Eta, bueno, ba, Donostiatik egun batzuk igaro eta bere piragua ekarriko zuela eta. Bueno, nik lortu nion piragua non gorde, federazioarekin hitz egin, hau eta beste, baina hilabete bat pasatu hemen eta gauza bat eta beste ez dugu koinziditu. Lagun batzuk aurkeztu nizkion, Ara ibaian karrera batean aritu zen, bueno, total, asteazkenean bazijoala eta atzo esan nuen, ba, joango naiz, Kontxara, zurekin paleatzera, da behintzat elkar ezagutzen dugu, ze hainbeste mezu eta hainbeste zera eta bueno, ba, hantxe kontatu zidan zerta dedikatzen zan, eta badago teknika bat, eta Julen Unanue hemen dagoela, eta piraguarekin hain fascinatuta dagoela azken aldian, ez dakizu nola dagoen piragua mundua zurekin, Unanue, txoratuta, zoratuta dago. Ba, dala, bolkatu ezkero, buruz, irauli ezkero, ba, buelta emateko teknika, eskimo roll edo eskimo tajeado deitzen den hori. Ta hori eskuekin pala gabe, pala galdu ezkero ere egiteko, ba, teknika bat badago, baina niri ez zait inoiz atera. Eta atzo, ba, olatu bat artean, ba, komentatu nion, jo, ba, honekin arazoa dauzkat, eta esan zidan, ba, hortxe daukazue, baino pixkat besoak horrela gehiago zabaldu eta hemen atzean ez dakiz eta. Bueno, ba, handiken 10 minututara nere lehenengo eskimo rola atera zitzaidan, eskuekin. Esan bida, ba, karma izango da, nik tipo honi favore majo batzuk egin dizkiot, eta azken egunean tita batean, bere gomendio batekin, taka, badaukagu zera. Bueno, ba, orain dauzkat, negozio gehiago berarekin. Bat piragua bat daukala hemen saldu egin nahi duena eta uste dut nik geratuko dudala. Eta bestea, ba, gonbidapena daukadala Txileko Pucone inguruan, ibai zoragarri batzuetan, ba, piraguan, berarekin ibiltzeko. Eta hori ere iritsiko da. Ni hor nintzen rafting egiten. Bai, Oso Puconen. guai, oso guai, bai, Igual koinziditu zenuen berarekin. Oso guai, bai, igual bai, eh? Igual bai, oso guai, gustatuko zaizu. Ze ona, ze ona. Bai. Ba, hau nere maite dut entzuleok, txatean besterik ez baldin badaukagu, ez daukagu besterik, ba, aurrera egingo dugu, Eneko, zu gero etorriko zara, Xabi Tanoa, ba, bihar arte. Agur. Agur, agur. Aio. Entzuleok, aurrera goaz, Julen Unanueren, momentua, segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. De mayor seré concejal de Bildu en el Ayunta, que la música no da pa' pagar tanta multa. Se me ha quemado el café, se me ha caído la chusta. Soy más tonto que Abundio, no entienden mi swag. He perdido la tarjeta de la caja rural. Ya no estoy en picho, estoy en Capri-Sun. He sacado una cerveza y era todo espuma. Toda la pasta que tenía la he perdido al mus. Donde pongo el ojo voy y la cago. Me llaman el hombre clavo. Donde pongo el ojo voy y la cago. A ber, Unanue, honek azalpen badauka. Neri gaur esan didate, Unanue ez dakigu zertaz hitz egitera etorri den, baina bere bifaren inguruan zerbait hitz egin beharko dugu. Eta nere buruak egin du bif Chill Mafia Records. Eta Chill Mafia Recordsen lehenengo abestia agertu zaidana, izan da Hombre Clavo, Chill Mafia Records Nerve Agentekin batera egindako kolaboa. Nik abesti bestela esan nizun Enséñame a bailar abestia, Oh. eta nik sekzioa neukan preparatuta, baina bueno, zuek hemen egite dituzue zuen movidak, ba, Chill Mafiakin a tope. Barkatu, nik sekzioa preparatuta nuen dio, baina nik ez dut gidoirik jaso. Ez que hau dauka grazia, osea, noiz jaso dituzu gidoiak nere? Claro. Noiz hitz egin duzu zunekin profesionalki? Hitz egin duzu zunekin piraguan ibiltzeko, beste gauzatako. Por cierto, ez dut egiten hauek. Ez ez entzuten. Ez egiten. Ez dut entzuten. Oh. Eskerrik asko, Unanue. Honea jende etortzen da eta eskatzen dit volumena jaisteko etengabe. Gonbidatu, jaitsi, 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 nik baina entzuten al duzu zure burua, maitia. Bai. Hor bai. Ah, hor, de locos, vale. Baietz. Guain ja hobeto, guain ja nago irrati modun, irrati ahotsa jarriko dut, eta irrati Pixka gehiago, incluso nahi bazu, eh? Pixka gehiago. Nik hor ondo ikusten. Hor ondo, hor hobeto, hor gehiegi. Igual pixka tinpana hemen pixkat, eskatzen Vale, hor ondo, hor ondo, hor ondo. Bueno, zemuz zarete, zemuz zarete. Ondo, Unanue, ondo, gabiltza. Unanue, iritsi zait, txoritxo batek esan dit, Jo, txoritxoak. Zure kuadrilla doala hor esanez, ez dela gehiago zurekin parrandan aterako Tolosatik kanpo. Joan zaretela norabait parrandan, eta Argazki asko. Guau, de hecho, zuk egin dut gai hontaz, ze ba, sekzion hau esan behar nun. Ah, ez? Hau esan behar nun. Ez Pasote. Bira, ba, egia esango dizut. Pertsona batek esan dit, nere semea Julen Unanuen laguna da. Eta joan ziren aurrekoan. Vale. Ez dakit nora, Lazkaora? Ez. De hecho, bakit zein dan ja, ba, baina... <laughs> Ez esango izena. Baina, bai. Zure semea Amparo, Amparito! Besarka bat hemendik, Amparori. Miren, guapa. Izena ez dugu esango, baina Bai, ez. parrandan joan nahi ez zuen seme horrek oraintxe bertan egin du dauka Gipuzkoako errekorra pertigako saltoan. Ah. Zorionak bide batez, eh? Bai, eskuminak beai eta bere familiai, eta zorionak irabazteagatikan, bueno, errekord hoi. Eta nik uste dut beste bazala, baina orain esatia zula hoi, oraindikan... Ba, besarka bat Mireni eta beste bat Isaskoni. Bai, eta Arantxa ere bai, eta bai, ez dute bai, zegoen Arantxa. Amparitori sin falta. Ba, bai, bueno, ze esatu ez dutela lanekin atera nahi? Ba, bueno, ba, harrituta ze argazki kopuru eskatzen dizkizuten, eta claro, gero horrek parranda oztopatu egiten duela. Bai, bueno, nei askotan esaten diate, ba, faena badala, ez da, hainbeste argazki eta guztia, baina ni beti esaten diat, bendito problema, ez da? Esango Jende nuke. guztia etortzea eta bere maitasuna nei ematea, ba, ni oso eskertuta nago, eta bueno, inungo arazoik argazki ateratzeko, eta esateko kaixo, hau zemuz, eta hitz egiteko, orduan, pixkat gaia hortik joa, bueno, lehenik eta behin, ongi etorri bigarren kafea entzuten ari diren guztiei, eta, bueno, Second Coffee, norbait Londonetik entzuten ari bazaigu, eta, pixkat baita hoi da pixkat analisia egin nahiko nuna, ba, bueno, azken aldin, festa askota joan naiz, herriko festa askota, Lazkaon egon naiz, Beasain egon naiz, eta asteburu hontan egon naiz Bilbon ibilaldian. Ah? Eta ikusit maitasun asko dagoela eta jende askok, bueno, ba, endiosatu ite ditela. Bai, pixkat dala como que, izango banintzan dios, ba, bueno, jainko inguruko bat, edo, idolatra egite date, eta nik hoi pixkat baita nahi dut, ez moztu, baina bueno, jendeai, realitate bat eman. Ze gaizki dagoen jendea, ez? Zu idolatratzeko. Bueno, nik uste dut que Zu erreferente gisa. Nik uste dut, nik baita nire gauza baitutela. Nik uste dut baita jendeak entzuten ditela gauza batengatik. Baino, ni nahi nun hemen nire anekdota bat jarri, jendeak konturatzeko nik baita, ba, bueno, ba, pentsatzen baiazu, ba, odola atatzetela, ezta? Eta ikusteko jendeak, ba, bueno, ba, pixkat nik baita gaizki, bueno, momentu egon diala nik ez higatu naizenak. Gauza da ni, Italia jun behar nintzala, Erasmusea, duela 2 urte. Eta nahi esan zidaten, gaztelera esan zidaten, ni joala hilabetea zala septiembre, bale? Orduan nik ulertu nun, bale, a tope, eta, nik nere gurasoei esan nien, nere lagunei esan nien, eta nik lanean ere bai esan nun. Bai. Bale? Ba noa. Bai, ba ni joa, eta fetxa esan nun. Orduan, dena antolatu zan, alde hortatikan, lanen berez beste aste bat in behar nun, eta esan zidaten lanen ez. Lasai. Ez dezu in beharrik, ze ba, joan in bazu, no pasa nada. Gero, lagunekin kuadrilla egunen baita, barkatu ez, despedidaitako Erasmusekoa lehenago egin zuten ni joan behar nintzalako, hurrengo astean. Eta, nire familiak ez dituen oporrak hartu, zeba, bueno, esan ondo kalkulatzen, eta bueno. Zure inguru guztia antolatu zen, zure septiembreko plan honetarako. Hoi da, guztiz. Eta ordun, gauza izan zan, ba, bueno, egun batzuk pasa ziala, ez dakit ze, ja udara ja bazijoa martxan, eta, bueno, ba, ja aste bat gatzen zan, nik juteko eta nire ama galdetu ziten, eman baituzu maindirek? Orduan nik esan nio, ba ez dakit, galduko diot nere pixukideai, a ber maindirek emango ditun beak. Eta ni nere Zure pixukidea ezagutzen zenuen edo? Bai, ordizikoa, June, hemen baita eskuminak zuri bai. Eta, bueno, ba, maindirek galdetu nizkion eman behar zituen, eta berak nahi esan ziten, bueno, a ber, maindirek oraindikan, ez dakit, ez dut planteatu, ze bai, ze esaten hoi, bueno, ni ja maleta egin ziten, ze bai ja joan behar dut, eta esaten dit, bueno, como que ja. <laughs> Oraindikan hilabetea gatza. Zer? Orduan, Zer? nik esan, nola, barkatu? Eta esan ziten, irailen goaz. Bale, ez bau ulertu entzule batek, nik Epa, bai, errepaso, osea, Bai. barkatu. Zu bazindoa zen? Bai. Nik septiembre, tradukzioa nun euskeraz, eta abuztua traduzitu nun. Porque te cojan y yo que me cojo en serio. Y a Dios le voy a pedirte. Una, Maleta nola ez zaitugu maitatuko, tio. Ez que nola ez zaitugu maiteko hainbeste. Bueno, nik Barkatu. erraz nahi zuetzen, nik uste dugu <laughs> polita da bai, eh. Ordiziko neska gaixoa bat-batean jasotzen du mezu bat, esan ez, aber, ja, maleta egiten ari naiz, eta neska hori ari zen pentsatzen, ba, oraindik falta da, hilabete eta piko ni Eta gainera, Italiara joateko, eta gizon hau maleta egiten ari da. Esango nizuke gauza bat, Unanue maite dugu, ez dio pegatzen ezer, 4 egun lehenago ere maleta egiten aritzea. Ez, nere amak galdetu zen, ba, Indrek eman Claro. Eta orduan bea izan nion mama, eta egiten hau, nere aman galdera batengatik zan. Orduan bea nire egiten, hilabetea gatzeala, eta claro, ni txuria gatu nintzan, ze, bueno, esan zuten guztia, despedida eta inzia, bueno, inin behar ziaten, nire lagun guztiri diarena programatuta, nire familia esan jun oporreta, lanen esan un aste bat, ez ezingo nula in zea Erasmusen joan, bueno, bukatu nun deia eta nire ama zeon itxoiten, eta nire amak esan egiten, Julen, ze, ba, Indirek eman baitu. Bo, ez dakit zuen noizbait txuri geratu zaten, eo, gauzaten pixka bat, Ni oraintxe bertan. Ba, ni bider bost, benetan, ez dakit nola zauden, baina ni bider bost, eta, bueno, nire amai esan nion, bueno, ama, ba, bueno, oraindikan denbora daukagu pentsatzeko Maindiren asuntoa. Gero, Igual juten naizenerako, ja, beharko ditut negukoak. Bai, basikamente. Eta gero, bueno, ba, nire lagunei esan nien, pixka bat, poliki esan nien, baita, ze nire lagunak bastante haterrak dian ere, askotan esan dut, irratietan eta gai ezberdinetan, eta kaina asko sartzen diate. Eta holako gai baten, ba, poliki joan behar nintzen. Orduan, esan zidaten, bueno, ba, eta gogokin, juteko, ja, gutxi gatza, eta bai, bueno, o, igual oraindikan gehiago ikusiko jazue. No, gehiago nola ikusiko, bueno, ba, beste, aproximadamente beste hilabete bat, eh? Edo, aste hau luzea egingo zaizue. Bai. Oso luzea egingo zaizue. Eta bai, osea, hilabete emango du, bai. Bai, ondo botata, baina nire ustez, hobena, izan zan lanea jo nintzanen. Lanea, nintzan, enun esan lanen hoi gertatu zaitela, osea, enun nahi, arazorik ez ez egotea, edo, bueno, ba, soldata ez irabaztea, edo, ez dakit zer aldu izan, eh? Nik uste hauen nik igual, oi detela, esango nik pertsona honekin ez dela nahi nahi. Orduan, iritsi nintzen lanea, justo nintzanen joan behar, eta esan ziten, lankide batek, ze izea hemen? Esan zegoen aste honetan ez zinela etorri bat, esan, bueno, bai, ba, azkenen, bai, eta galdera batzuk egin zizkiten, konturatu zen nola hitz egin nahi gaiataz, eta ja hor geratu zen, eta nik uste nire lanen, norbait entzuten nahi badau, guain konturatzen nahi dala. Ez zinela abuztuan jun. Hoi pasa zala. Baina nik ez zien lanen esan, bai, bueno, eske... Claro. Ez que tontoa naiz. Bai, Ez que tontoa naiz, hoi da, eske igual tontoa naiz. arazo daukat, osea, orduan ba. Buah, ze ona, mesedez. Hoi gertatu zan, bai, eta nire lagunak egia ja oso ahaztuta daukatela, baita ere nik beste tontakeri asko egin dutelako, eta orduan ba, ja, zulatzen digoazte eta berri batzuk etortzen ari dira, baino Sedimentuaren gainean, ez? Osea, zea pixka Zumaiako flixa bezala. Eske, Geruzaz geruza, estaltzen doazela. Oso ondo geruza, gero beste batzuk joan nahi ziten, eta orduan ba, hoi pixkat, junda, jaisten baino nire lagunak egia goatzen gean bakoitzera afaritan daola. Izugarria. Kaina pixka sartzi date. Eta orduan hoi, pixkate baita mezu hoi da, ba, bueno, ba, norbaitek ikuste bait festa baten, eta esate hau, ei, argazki honetan haino pixka lotxa mateit, edo pertsona hau, eske tio, makina, da esateko, ba, bueno, ba, ni, ba, ez naizela beste mundu batekoa, eta bastante gizajoa naizela. Hoi, nahi, esan orduan, dortza ez dut etorri lasai. Julen. Hoi da nere mezua. Galdera bat, egin diezazuket. Bota iazu, fenomeno. Maindiren kontua atera ez balitz, hilabete lehenago agertuko zinen Italian. Ez, ez, eske beste gauza oso gracioso, hau oso graciosoa. Ez que, ari nintzen pentsatzen, pixukidearekin konversazio hori izan ez bazenu, agertuko zinela Italian eta... Ez, gauza da, azkina, bueno, zuk hartzezula denborarekin, eta zorte auki genuen nere pixukidak esan zula nik hartze ditut hegaldik. Ah, bale, bale. Nik hartuko banitu hegaldik, ordun bai, maindiro ez maindira, hilabete bat. Lehenago joan beharko nintzala Italia, eta kurtso hasi gabe. Ze ona. Eta hor, ba, ez dakit, ba, ingo nun motxilero joango nintzen. Osea, nere gurasoek behintzat ez zidaten emango dirurik ez ez, eta ni gaina hor, tieso neon. Bueno, bai. Bai, bai. Baina, bai, de hecho, ez da pixka gehiago. Baina, bai, eskerrak nere pixukideak hartu zitula hegaldik, ze bestela hor egongo nintzen. Gaina ez zan kapital bat, edo ez zan toki bat, zan herri bat, bastante txiki bat. A ber, dena esaten hasita, alperrik ez zinen galduko, hilabete Italian. Zerbait egingo zenuen? Udara zan, nere familia, nere laguna, nere barrin da. La gero Dolce Vita. Ba, ez, ni benetan ez dut eskertu nula. Eskertu nula hegaldi guendik ez izatea hor. Gero baina, familiakin oportako nintzen azkenen, gauzekin egin nituen, beste despedida bat egin nintzen, no, a tope horrekin. Bueno, ba, hau guztia da, jendeak pentsatzeko, bueno, ez pentsatzeko hain guaia zarenik, ez? Bai, naizela un matau, nahetela, bai, ni nahet beti saiatzea jendeak, bueno, irudi publikoak dianak, hola ez dakit ni naizen, edo nek konsideratze jasoen, baina, bueno, bai, holako irudik, saiatzea beraiei, ba, lore botatzen, eta, bueno, ba, oraindik fama hobe eukitzen, baina ni nator honea, ba, bueno, ba, esatea, ezetz. Orduan, pixkate baita ikusteko egoera, ba, ni pixkat ezberdina naizela besteengan. Eta nahi bazuen, nik ekartzen ditut astero, bi astero, nire anekdotak holako. Bastante potolo diala, eta, bueno, okerrago geratuko nintzen. Kontatuko dizut bat Unanue, ez da zurea bezain luzerra edo potoloa, baina pixkat igual hobeto sentituko zealako. Gustatzen zait. Joan nintzen lanera Bratislavara. Piraguismo mundial batera gainera. Hain maite duzun piraguismo mundial batera. What a sports. Bai, izan zen Maialen Chorrauten lehenengo brontzezko domina munduko txapelketa batean, 2011an, hau. Eskuminan ere Eskuminak emango dizkiot zure parte. Vale, ba. Ba, bueno, ba, pentsatu nun, gero, ideia hori aprobetxatuta, ba, egun batzuk oporretan geratzea. Ba nuen lagun bat Budapesten Erasmus egiten, banuen beste, ba, lehenago ezagutu nuen beste pertsona bat, Ljubljanan, eta esan nuen, ba, hor rutatxo bat, Zagreb, ba, nahiko gertu geratzen da dena. Kotxe bat alokatu nun, eta hantxe, ba, hegaldia atzeratuta nuen, bueno, lan hegaldi hura atzeratu nuen, ba, bospasei egun handik ibiltzeko. Bueno, joan nintzen Budapestera, lagun hau topatu, hantxe, Lide, oso ondo, aspaldiko, jo, ze ondo, tal, ba, gero handik Zagrebetik pasa nintzen, Ljubljana iritsi, eta Ljubljanan geratzen ari nintzen, ba, ez dakit, hostel horietako batean, literadun hostel horietako batean. Ba, pub crawl kontzeptua ezagutzen duzu, oraindik egiten da. Ez. Hori Budapesten egiten da, ez horrela, ez? Izena nola zehazki? Pub crawl. Bai, da hosteleko arduradunen batek ateratzen ditu hostel horretan, ba, lotan dagoen jende guzti hori parrandara. Guai. Tabernaz taberna dauzke ja prezio batzuk itxita, txupito, ez dakit ze, eta holako gauzak. Eta nere logelan zeuden bi neska galestar, bueno, onartu beharra daukat nere ingelesa orduan eta orain antzekoa izango zela. Bueno, moldatzeko modukoa, baina entzumena galestar neska batzun, hizkera ulertzeko, ostras, komerik. Nei bai, Gau hartan listening zan gehienako ez egiten. Gau hartan bastante anormal sentitu nintzen esaten, excuse me, sorry, can you repeat it? Denbora guztia hola, ez? Eta pentsatuko zen, tipo hau mongoloa da, osea, ez, zenbat aldiz errepikatu behar diot, baina, bueno, baina ez nien ulertzen oso ondo. Bueno, kontua da, ba, moskortu ginela pixka bat, hantxe parranda, ez dakit zer, no sé qué, eta hurrengo goizean, aje pixkatekin, ba, joan nintzen gosaltzera. Naranja zuku bat, pixka gaizki sartu zana, ze naranja zuku batzutan ajearekin ez da oso ondo sartzen, da pixka dola. Eta hortzak garbitzen dituzu nean, Uf, increíble. Ta, ba, claro, plana zan pixka rekuperatzea, ze gidatu behar nituen 4-5 ordu, Vienako aeroporturaino, handik hegaldia Bilbora nuelako. Talako batean, telefono bat, 9 4 4. Ui. Esan zenbaki guztian, ez eh? Nik gehiago ez dakit, baina 9 4 4, eta hartu nuen telefonoa, eta zan, ba, Bilboko bidaia agentzia bat. Ah, vale. Espainolez ari zen, eta Bilboko gazteleraz hitz egiteko kantakera hori bazuen. Iñigo, soy Maite, de Viajes Eroski. Hola pixkat entziten da nik. Ui, Maite, eta bai, da. Ta, aizu, ba, agertzen zaidala hemen, que no has cogido el vuelo. Ta nik, no, a la tarde tengo. Ze gainera, ni oso mimetikoa naiz. Bai. Segituan, hizkera kopiatu egiten zaizkit. Eta, no, ayer tenías. Esan zidan. Nik, ah, cojón, ayer. Ba, nik Jesucriston resakakin, egin zin behar dut. Diruz ere oso oso oran, ez? Osea, eta, esan zen, ba, nik ezin dizut hemen aldatu, osea, que jun lehenbailehen aeroportura, ni bai, lehenbailehen, erresa balitz bezala. Osea, cuerpo eskombrau altxa, kotxe hartu, eta ba, joan nintzen aeroportura, 3-4 parada geldialdi tekniko egin behar izan nituen, autopistan. Eta zorte eduki zenuen? Ez. Hegazki, osea, hegazkin hurrengo Ez, ez, 2 ordu beranduagoko hegaldi bat, osea, egun hartako hegaldia eman zidaten, ordaindu behar izan du nun, ez zan astakeri bat izan den dena esaten hasita. Esatea dago? Igual, 90, 100 pavo. Vale. Bueno. Bueno, vale, orduan ni beste aukatu okerrago geratu nintzala. Zu zer? Ni beste atolako ginun eta okerrago geratu nintzen. Okerrago geratu zinen? Ekonomikoki. Nola izan zan? Ez, antzeko iguala, baina gales, neska gales, nola esatea? Galestar? Neska galestar batzu beharren, ba, Zerdiniako neska eta mutil batzuekin. Eta, bueno, ba, ni fetxa baita gaizki hartu nun. Baina, bueno, 95 euro izango bazan, ba, asko eskertuko nun, baina ez. Ez, ez, para nada. Giza joda. Ba, bunny, bai, ba, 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 ba. Ai, ai. Ah, pixka la ruina, ez? Bai, pixkat la ruina bihurtu dugu. Bueno, baino Iñigo eta ni izan gea bakarrak, pixkat baita saldu duguna Hombre, gure Juleni ez zaio pasa, eta ez zaio pasako bizitzan hegaldi bat ezartzea data gaizki daukalako. Bueno, zergatik edukiko lako konfirmatuta 7 aldiz mobilan, 7 alarma, telefonoa, itzaltzen baldin bada ere hemen eskuan tatuatuta, imprimituta, buruz jakingo du. Bai. Julen, Ez ziak hola begiratu, holako, ai. Julen, ez baita bota gauza bat, osea, denok gaizki geratu behar du hemen. Utzi nau gaizki ja, honek. Ez, ez? Ez, hor, kasu ez, hau gauza hauetan hori horrela da. Unanue, lehengon joan ginen jotzera, postal kolekzionistak, zera, Rivas de Vaciamadrid izeneko Madrid inguruko herri batera. Bai. Han, ba, pabelloi bat dago, eta, bueno, kontzertuak egiten dira, eta Eta esan nion Julen, nik Julen, hotela joan behar genuen da. Igual mapsa jarriko hit momentu baten da. Ez lasai, bazekit. A ber, nola dakizu iristen puto Ribaseko hotel kutre batera? Ba, zergatik, aste guztian egon zelako mapa hori barneratzen, bada ezpada. Bada ezpada. Hitz egin dezaket? Bai, noski. Rivas Vaciamadrideko hotel horretara iristea da munduko bigarren gauzarik errazena. Bai. Jakitea zu mapa guztia buruz, Ez, noski, ez, bai, baina ez, niretzako ez, adibidez entzun, ez. entzun. Monopolin ez da atatzen. Entzun. Monopolin ez da atatzen plaza hori. Ez, ez dago, nola Plaza Lavapiés ez atatzea, baina hoi ez. Autobideko irteeraren albo-alboan dago. Ikusi egiten da. Beraz, autobideko irteeraren zenbakia baldin badakizu. Bueno, Ane, Madria iristen ari Galdera gara, bat, esan galdera zidan Iñigo hemen M30 dirección Valencia hartu behar dek. Vale. Osea, hoi da puntua. Ni M30 dirección Valencia, esan jogo Juri. Baldin bada munduko bigarren gauza errexena, Rivas Vaciamadrideko hotel horretara iristea, zein da lehenengo Ez, hori gauza da, errexena? hori horrela esan behar da. Bai, Superlatiboki ez da esan behar, errexena da. Beti dago zerbait. Kalea falta zaizu, Juri. Tik ulertu dut bai. Oh, kalea falta zaizu, Juri. Kalea falta zaizu, bai. Beti utzi behar da hor, txek, margen hori. Esaera bat da. Zaindu esaten duzuna, gero polemiketan sartzen zarela. Nik, beste, ez, bai. Zingira. Zingira. Ni batzutan, Gipuzkoako herri batzutan joan barretenen Google Maps jartzen bazpare. Orduan, esatean gute zale Madridea, ez dezula behar, arraro egiten zait. Bueno, dena esaten hasita, lehengo igandean, Alegiatik, Iruñeko pelotako finalera abiatu zen autobus bat, Alegiatik Iruñera abiatu zen, eta Altzora abiatu zen, Altzotik barrena joan nahi zuen autobusarekin. Ara? Eta bidaiariek esan zioten egin noa txikito. Altza buelta eta segitzak autobista. Eskuminak gidariari entzuten nahi bazegoe baita. Niri pasa den astean gertatu zitzaidan horrelako zerbait. Kontua da, badakizue, badela garaia orain hilabete hauetan errenta aitorpena egiteko. Bai. Eta nik, hitzordua eskatu nuen, ze gainera aurten, ez didate bidali, batzuetan bidaltzen dizute horrela proposamena eta zuk onartu egin behar duzu edo aldaketa txikiren bat egin eta listo. Aurten ez zait iritsi proposamena eta orduan zerotik, egin behar dut. Eta orduan, hitzordua eskatuta neukan, konturatu nintzen hitzordurako paper batzuk behar nituela, ez nituenak, korrika antolatu eguna Donostiara juteko paper horien bila, han nituelako bueltatu dena iritsi dena prestatzeko, datorren hurrengo egunean, asteazkenean joateko ogasunera, eta han non sartzen naizen, mezuan begiratzeko, ea, bihar ze ordutan joan behar dut, ezpada ondo begiratuko dut. Eta iriki nuen mezua eta jartzen zuen, hitzordua ja pasata zegoela. Ez zela asteazkenean 12:30, asteartean 12:30 zela, eta, hitzordua galdu nuen, eta horrekin, estresa eta gauza guzti horiek. Kasualitatea bigarren kafeako, bueno, esateagatik, bi kapok justo, holako arazoak eduki zituztela, fundamentuana. Eta zuen nei kontratatu zeniatela, eta nik oraindikan arazo gehiago ditutela gai horrekin. A ber. Eta Julen dala pertsona bakarra que se libra. Ni barkatu, ez esango dizut. Osea, zu izan zinen fitxatua goizeko 3:00 soziedade baten, Bueno, ene, amatxo, oilar borroka bat egiten, erronku baten artean. Bai, bueno. Ze espero zenun? Bai, osea, orduan, hemendik aurrera jendeak argazkiak Juleni eskatzeko, ez? Claro, hoi nahi du munduak. Argazkik eskatzea nahi, eta zuri eskatu beharko. Ez. Ez. Alper, niregan argazki etortzea, alperrik etortzea da. Ez ezko bat Ez ez. emango zulako? Bea, munduan. Ez ezko, ez, osea, ez eskatu argazki, ze Julenek ez ezko Gehien gorrotatzen dudan, bigarren gauza, argazkietan ateratzea da. Lehenengoa, nora doan errepidearen, xehetasun guztiak jakin gabe gidatzea. Bai, oh. Dena bigarrengoa, eh? Bale, bigarren kafea. Beste gauza bat, alde horretatik, nei ez zaizkit gustatzen argazki ateratzea, ni gustatzen zain oporretan argazki ateratzea. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Hombre, noski. Nei mozketa hau adibidez, Ez, bat zaizu gustatu. Nizu. Bai. Bai, igual piragüismoa, ja, bigarrengo Una nueve eta honek. Bueno, nahikoa da, utzi oso gizajoa hizketan. Niri ez zait gustatzen argazki ateratzea ez da, juten nintzen familiakin edo porta juten nintzenen jendeakin, baino beste gauza da zuri argazki bat eskatzea, eta zuri etortzea zaizu pertsona bat esatea dizu, Julen, bide asko gustatzen zait, zuk irratian egin duzun lana eta Google Mapsen ze ondo, moldatzen zean, ja, pertsonalki zu, zure garunen, bueno, argazki bat ze ba ez. Edo, Edukazio onez eskatzen dizkizute, Unanue? Bai, bueno, ez, festan zailagoa, festan, ba, bueno, denak, arrunte joazte eta bere pentsatzen duen nire lagun hobena diala, eta ni baita muden jartzen ez, eta bereik baita nire lagun hobena dia, orduan, alde hortatik arazorik ez. Ez baiate plakatzen nolako zeo zeite, ba, ni, osea, ez, arazorik ez, bai, bai. Zuri, Iñigo, argazki asko eskatu dizkizu zure bizitzan zehar? Asko enuke esango. Baten bat bai, baina asko nuke esango. Xehetasun gehiago nahi dituzu, ez dakit. Goiuri zuri? Niri argazkia zeinek eskatuko dit niri argazki bat? Harritzen nau zuei jendeak eskatzea argazkiak? Niri ez, eh? Bueno, Niri inoiz. Argazkia talde batean Buah. zure lehenengo argazkia. Igo ingot guatxe eta publiko izan. Publiko izan guatxe eta. Gaiztoa. Ua, Unanue. Ba, eske oso interesgarria iruditzen zait gai hau, ze gero entzuten ditut famatu batzuk, bueno, kexatzen direla, ba, ez, argazkiak eskatzen dizkidate eta nazkatuta nago, eta iruditzen zait oso marra oso lausoa dela, zuk zor diozu zure ikuslei argazkiak ateratzea, bai, ez, egun batean ezetz esaten baduzu, Ezin du izan, ezin du izan. Bira, hau asko gustatu zaiten duela gutxi ikusi nula El Hormigueron, Buah, klip buah, bat. ez, ya está, ya está. Barkatu. Osea, El Hormiguero ikusi zenuen, hor da arazoa. Klip bat ikusi nuen. Ados. Bota, bota. Klip bat ikusi nuen, Clara Lago. Bai, da, aktorea. Bai, aktoreak eta kexa egin zula, esaten argazki gehiegi eskatzen dizkiela, egoerak baita argazki eskatzeko, hombre, niri baita ez zait ondo iruditzen, ni egoten banaiz, bazkaltzen igual toki baten, eta bueno, ez dakit gaizki ondo, baina bo, modu hauek badaude. Eta beak, ba, bueno, salatu itezun egoera horiek. Orduan alde hortatikan, piloa hate izan zuen. Eta ikustezue baita, ba, bueno, ba, ulertzetela batzutan, zuk ez duzula nahi argazki bat atea, ba, bueno, ba, depende ze kasutan, baino baloratu behar dugu berei gabe ez gala ezer. Ni entzuteaten, ikusteaten guzti gabe, ba, ni nintzen hemen nengo. Hurrengo sekzio baterako izan liteke dekalogo modura, ze egoeratan dago ondo Argazkiak eskatzea. Oh. famatu bati argazkiak eskatzea eta ze egoeratan sentitu arazi dezakezu deseroso. Ni eskatu jatena izan dana pixka bat hola rarete, izan zan ni taberna baten nire neskakin dantzatzen, iskin baten, eta etorri zan batzuk eta barkatu, sepatu ze guzti, eta alde bat argazki bat. Hoi izan zan pixka, izan zana rarete. Violent. Zure neska oso jatorra da, eta ez du merezi horrelako traturik, eh? Ez, guztiz, eta ni baietz esan nun, eh? Esan bai guztiz, baina bueno, hoi justo izan zan pixka bat, bueno. Komunean pixa egiten ari zarela, gerturatu zaizu norbait? Ah, ez dit importa, etortzeko, ez etortzeko. Hoi ez dit importa. Eta, nola, lema norvegiarra izena du Goiuri. Ez dakit zer dan lema. Timon noruego ez, timon islandés, o nola da? Ez dakit zer dan Nola ez? Timon y Pumba. Zer da timon islandés? A ber, barkatu, zuk goraipatu duzun telesail batean hori azaldu eta zeatu dute. Ez dakit zer dan timon Ez que, islandés. gaizki esaten ari naiz. Jo, ba, bueno. Ze herrialdeko izango? Iñigo, bilatu irteera, egoera honi. Bai, mesedez. Bueno, ba... Entzuleak ari dira esate continue. Eh? Londoneko gai esate Continue, continue. Continue, continue. Continue, galdera bat, Unanue, going. galdera bat. Bota jazu, bai. Zenbat jarraitzaile dauzkazu une honetan TikToken? Erantzun hau beti saiatzen naiz ekiditzen, ze esatetena gaizki geratuko naiz. Hori da artzain bat izen bat ardi dituen galdetzea bezala. Bai, oh, Sekula ez dizu egia esango. Julen, Ba, ona izan da, Nik esango banun, ez dakit, esango, ke flipau, fijo bakizula. Bueno, baino, igotzen ari zara, ondo doa, ez? Bai, momentuz ondo goaz, eta bueno, bai, esango nuke, ba, uste dut TikToken azkeneko aldia ikusi nuela 18.000 inguru diala, eta Instagramen 15.000, 16.000, por ahí, hortikan, bai. Oso ondo, 8.000 gehiago, 35.000 inguru dauzkazu, eh? Ni matematika gaizki, baino bai, 34, 35, bai inguru. Hori alei asko dira horiek, eh? Eta, bueno, bigarren kafe baita on zaletuk eta jarraitze haiek, baita nik barne sartzituta Egia da, egia da, egia da. Ni baita jarraitzeaten, hor baita. Ba, timon holandés. Bai, Baina zer da Lema timon holandés? herbeherearra. Zer da lema herbeherearra? Hau da, ez dakit, goizeko 11:05 konta daiteken, baina... Osea, termino Xabier, badaki zer den. sexuala da. Zerbait bai. sexuala da. Hau, Ba, orduan ez kontatu. Nik, niregatik bai. Bueno, Kafesnearen ordua da, eh? Ba, ez dakit, a ber Zure ama entzuten nahi dau, nere ama entzuten nahi dau. Ba, zure ama entzuten nahi da, igual, a ber, baina, a ber, masturbazio teknika bada, hemen mundu guztia masturbatzen zarete, eta gure gurasoak ere, bai, zue, bai, bizitzakin. Bada teknika bat, nun elkar eusten den ondokoaren eskua. Ez genitalak, eskua. Eta eskua astintzen du, mugitzen du ondokoaren eskuak. Eta zuk, zure parteak, zure Bueno, gorputzaren zatia. kontu hau. Niri interesatzen zait. Hombre, a ber, mesedez. Gainera, hau, Goiuri etorri izan honea, defendatzea, machos alfa telesailak bazituela doai batzuk eta bazituela espazio interesgarri batzuk, eta machos alfako protagonistetako batek azaltzen du, hau, entrevista batean azaltzen du telebistan. Pertsona jartzen hemen, eta nik behi diot, eta berak nahi diteit. Ez, zuk bere eskua heltzen duzu. Berak bere Kasu hontan, esaten dute barkuetan egiten zela hau. Horregatik dator timon, edo lema, itsasoko kontzeptu hau. Eta gaur egun protagonistetako bat, aktoretako bat, homosexuala bat azaltzen zuen entrevista batean, ba, bueno, mundu homosexualen hau egin egiten zela. Eta orduan, ba, zuk zure zakila helduko zenuke, Eskutik eman da, beste. eta besteak zure eskua helduko luke, eta zure eskuan mugituko luke ondokoak, eta horrela kate bat sortzen da. Beraz, norbera bere genitalak ikutzen ari da, bere zakia, bere gorputza, baina eskuaren mugimendu hori ez du norberak egiten, baizik eta ondokoak. Vale. 12 koma, osea, 16,2, eh? Jarraitzaile. Ah, bale, bai, gehiago Temaz hori da, gehiago interesatzen zait hori. Ez, bai, a tope. Bueno, baina kontua hona udara dator, eta udaran parranda orokorrean, parranda gehiago, jende gehiago kalean, eta beraz, argazkietarako aukera gehiago. Aurrera. Aurrera. Aurrera, Oso Vitoria. Aurrera horrekin eta plazer bat. Eta festeta, bueno, festak esan manuen gero ez da gutxi gustatzen zaizkitela, baina azken aldin, gustatzen zaizkit. Eta kontu nik ukita, Iñigo bezalako pertsona bate baita ikusiko tela hortikan, zera, piraguan lagun hobenak ingo gea, ba, igual Iñigo zutanekin beharko ditugu Fotosessions. Fotosessionak, bueno, ba, a ber, nik ulertuko dut norbait hurbiltzen baldin bazaigu eta esaten badu ez, nik Unanurekin nahi dut, zuk kendu hemendik. Ez duzu arraskatuko pixka... Ez. Ba, eta ni... Egoa sendatuta daukagu aspaldi batzuk, hala beharrez gainera. Beste batzuk ez bezala. Ze nik badakit mahai hontan badagoela norbait haserre, Bueno. azken aldian gonbidapenen bat, jaso duelako gure inguruko norbaitek eta berak ez. Itxaron, itxaron, Julen Unanue, ez zu gonbidatua izan zinen? Noski. Herri honetan egin zen fashion show batera? Oh, ez zinen... Ez, Ez zuen ez gonbidatu. ninduten gonbidatu. Zingira. Baina zu Ba. bai, ez da? Ni gonbidatu zeten, baina ni ez nintzen eseri, ze ba, enekin nere silla hor zegoela, eta desfile osoan, egon zan Julen Unanuen silla Ez. eta dena ikusten, ni ez nintzen joan. Marketing teknika ona da, eh? Ba, espetakular. Eta ez gonbidatzeko gehiago baita oso teknika ona, bai. Zer da okerragoa, zure aurrekoak, txapel batekin bisibilitatea kentzea, edo zure aurrean aulki bat hutsik egotea, Julen Unanue izena jartzen duena, eta zu pentsatuz tipo flipao ez dala etorri. Zein da zuen udarako abesti gustokoena? Beste gai bat da, zu gustatzen zaizula. Ni, duro, Bueno, gustatzen zaiten txikitan. Bifajo! Ez, baina, bueno, polemikarena, Julen, aipatuko dizut gauzatxo bat bakarrik. Ez ez bromatik, iruditzen zait, bueno, umoretik asko zuela kontuak, baina, serio ere, aizu, jartzeko modukoa da. Ni serio jarri nintzen, eh? Bai, baina, bueno, bazue, bueno, vale, serio jarri zinen. Egin dezaket galdera, hitz egin duzue gehiago? Hortik aurrera, ez. Egia esan ez, eta Ados. eta ez. Bigarren kafea, bigarren kafeak bi protagonistak elkartzeko saiakera egin du. Bueno, baina ez saiakera. Ez, eta esango du gauza bat, biek adostasuna erakutsi dute, elkartzearekin. Bueno, orain agenda kuadratzea besterik ez zaigu falta. Eta bigarren galdera. Nik bueno, Etxen, bai. bigarren Bai, galdera. Bigarren kafea. Polemikarekin nola sentitu zinen? Ez honekin Bai. zehazki, ze esan nahi dut, eduki sortzaile gisa milaka jarraitzaile ditunak eta gehiago izateko aurreikuspena duenak iritsiko dira polemika gehiago ziurrenik, ze eduki sortzaile guztiei agian ez horrelakoak, baina agian aipatu duzu, bideo batean ez dakit ze hitz eta norbait haserretu egin da, hitz horrengatik. Asko afektatzen dizu edo? Bia, ni polemika, oi, bueno, ni bideo egin nun, ez bisitangatik, ez beste ezerrengatik, baizik eta, bueno, ni ikusi nun frame bat edo bidali ziaten nun gauza esan eta ez zen egia. Eta orduan, ba, bueno, nik bisualki bai frogak nitun, eta, bueno, erabaki nun egitea bideoa, baino ez gero hitz egiteko gehiago gaiataz, edo, juteko, niregatikan gaia zanjauta, bideo horrekin bakarrik nuen esan, ba, bueno, gauza bat esan zela eta ez zela egia. Eta hori, eta alde horretatik, hori bakarrik da, eta bueno, nik bakite netaz gezurrak edo esango iala, jende asko hitz egingo lanetaz, eta claro, nik ezingo dut mundu guztiakin hitz egin, ezingo dut gezurtu gauza guztiak, niri ez zait inporta. Gezurrak, esatean etaz, bideok igotzen ditutik, lehenago dator hori guztia, eta niri ez zait inporta, baina gusto prueba audiovisuala ditut, eta bideo bat aldetin, eta edukazioz eta errespetuz bakarrikan esan, ez dala egia, ba horregatik erabaki nuen egitea, baina bueno, Bai, orokorren galdetzen nuen, ez polemika espezifiko honengatik. Niregatik, ojalá ez banu. banuen ingo bideo hoi. Ja. Ojalá ez banuen ingo bideo hoi, eta ojalá ez bazen gertatuko, baina bueno, gertatzearen eta nik baita nahi baden ere burua bai defendatu, bai iruditzen zaiten, bai ideia ona zala. Ba, horrelaxe. Entzuleok, 11:11, ez zien argiago adierazi Unanuek, ba, liskartxo honen inguruan, eman beharreko, ba, zehaztapenak, eta honekin uste dut agurtu egingo zaitugula, eta hurrengo hitzordua ez dakit izango den piragua baten gainean edo mikrofono aurrean, ia pare parean tokatuko dira. O biak, Ojo, biak, jarriko dizugu mikrofono bat eta kamera bat piraguan zoazela, sekzioa egiteko. Nik uste piragua munduak behar duela Unanueren bigarren atal bat. Hau zen hitz egiten nizuena. Hau da, oso guapo izango da. Txitxipoi honei, eh? Julen Unanue, eskerrik asko. Plazer bat denoi. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Egun on, ongi etorri Naiz Irratira. Egun on Pelli, egun on entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren haria. Egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio bat dela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan, ez? Guk identitateaz haratago, mugaz gaindiko estrategiak, ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez, eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire, Osakidetza, zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buru, hor lan egiten duten langileen lan baldintzak eskasak eta gure Osakidetza gero eta ahulago. Eta badakigu bai, alderdi batzuetan berdin, Ipar Euskal Herriaren egoera ez zela onartzen, baina, ezkerrak nahi badu irabazia Ipar Euskal Herri hontan, gu gira lehen indarra EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019an, hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agur Asiron famatu hura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelehenean hasi ginen, lanean. Eta lana bai ala bai egin behar zen talde guztiekin PSN barne. Ekaina hastapenean ziren tendentziak indartuz doaziela, orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro har, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Hego Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren hariaren lehen edizioa astelehenetik ostiralera goizeko 6tatik 10etara. Naiz Irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Entzuleok eta aurrera egingo dugu hurrengo minutuetan. Ba, egia esan gertutik, ez dakit sentitzen dugun gai baten inguruan aritzeko, ba, Eneko Iturbe Otamendiren laguntzaz. Hey, Dave, let's sing the witch doctor. Hot dog, yeah! Oh, boy, the witch doctor! I don't think so, fellas. I made that record once. Yeah, but not with us. Come on. All right, let's try it. I told the witch doctor I was in love with you. I told the witch doctor I was in love with you. And then the witch doctor, he told me what to do. He said that... Very good, boys. I told the witch doctor you didn't love me true. I told the witch doctor you didn't love me nice. And then the witch doctor, he gave me this advice. He said that... Eneko Iturbe, ba, lehen aipatu dugu, bueltan izango zinela, eta hemen zaude, egun on berriro. Egun on berriz ere. Bueno, gaia aurreratu dugu, musika virtuala, adimen artifiziala musikan. Bai, hori da. Giro hauetan aritu behar dugula. Bai, hori da, baina bueno, nik uste lehenik eta behin jakiteko zer dan musika virtuala edo, ondo daola jakitea zer dan zehaztea. Zuek badakizute, susmatu dezakezute zer den? Susmatu bai, baina zehazki akaso musika virtualtzat jotzen dugun zerbait ez da musika virtuala, eta ez dela uste dugun zerbait ere bada musika virtuala, beraz zehaztea komeniko da. Bai, nik esango nuke hor, ez dakit, grisen eskala bat ere badagoela, ze adimen artifiziala musikan hainbat esparrutan gero eta txertatuago dago erraminta modura, baina uste dut musika virtualaz ari garenean, ba, erabat goitik behera adimen artifizialak sortu duen abestietaz edo ari garela, Eneko. Bueno, ez da zehazki hori, baina bueno, hitz egingo dugu musika virtuala zer den. Musika virtuala da, fikziozko musika talde bat edo musikari bat. Hau da, non bere kideak ez dira gorputzez, esango dugu, gorputzez fisikoak, ez dira musikariak, baina pertsonaia animatu batzuk dira. Pues adibidez, marrazki bizidun batzuk izan daitezke. Pertsonaiak fikziozkoak diren arren, ba, musikariak daude pantaila horren atzean, eta ba, bueno, gizakiak grabatu, ekoitzi eta abesten dituzte, ba, abestiak, eta kontzertuetan, ba, musikariak interpretatzen dute, beti ere, ba, pantaila baten atzean edo, nolabait bigarren plano batean. Lehenengo planoan utziz, ba, musikari, esango dugu, fikziozko musikari horiek, ez? Eta bueno, horrela pixka bat, ja, badakigula zer den, ba, musika virtuala, baita bere eboluzioaz hitz egin nahi dut, ze? Ba, bueno, musika virtualaren historia badator 1959tik, eta gaur egun, ba, bueno, beste era batera, jasotzen dugu musika virtuala, ez? Eta horregatikan hitz egin nahi dut, ba, pixka bat hasierez, ez? Ba, bira, justo historiako lehenengo taldea da, ba, hasieran entzun dugun abestiko kideena. Eta hau bera ere. Okay, fellas, get ready. That was very good, Simon. Eta talde hau da Alvin and the Chipmunks, edo Alvin eta Katagorriak, euskeraz, itzulita. Eta bueno, talde hau, ba bueno, 5 Grammy irabazi zituen bere garaian, Witch Doctor abestiak, ba, 5 milioi kopia saldu zituen 1959an, hori ere, ba, bada azpimarratzekoa urtea. Eta, ba bueno, taldea nola sortzen da? Ba bueno, Ross Bagdarasa, Jesus, barkatu, aterako zaite. Ross Bagdasarain, Ross Bagdasarain, berriz ere errepikatu dut bazpare, ba bueno, 1958an konposatu zuen, ba Witch Doctor abestia, hasieran entzun dugun lehenengoa, eta bueno, bere ahotsa grabatu zuen eta abiadura handitzen hasi zen, ba erreprodukzio horretan, eta berriz ere grabatzen hasi zen, ba gauza bera, baino abiadura handiagoan, eta konturatu zen, ba, bere ahotsak, ba, katagorri, ahotsa ematen zuela, eta beraz, ba, erabaki zuen, ba, talde hori sortzea, ez? Ba, bueno, nolabait, ba, bera dago, bera da musikaria, baina, ba, bueno, pantailatan agertzen direnak edo, diskoen portadatan agertzen direnak, ba, hiru katagorri dira. Ba, bueno, gero egin zen 2007an halako, bertsio berri bat film batean, ba, bueno, Alvin eta katagorriak, Alvin y las ardillas igual ezagutuko duzue, eta bueno, badira, ba, marrazki bizidun estandar bat, ez? Bai, marrazki bizidun estandar bat, egin, bueno, 2007an egin zen film bat. Hori da, bat, eta horrek bai sonatzen dit, bai. Gehiengoak horregatik ezagutuko du, baina bere historia badator, ba, bueno, nahiko atzetikan, eta baina hau ez da izan, ba, historian zehar, egon den, musika edo musikari talde virtual bakarra. Ze egon dira gehiago, adibidez The Archies taldea, 1968an sortutakoa, eta kasu honetan, ba, bueno, hiru pertsonaia nagusi daude, Don Kirshner produktorea, Jeff Barry musikaria eta John L. Goldwater marrazkilaria, eta hiruen artean ba, egin zuten, ba, The Archies izeneko talde bat, eta kasu honetan, 1941an, egindako komiki batean oinarrituta dago, Archie izena duena, eta bueno, haien, ba, abestiak eta entzuten dira. Gero baita beste taldeetako bat, egia esan, zoritxarrez ez dut talde honen musika, garai horretako musika bilatu, Josie and the Pussycats, taldearena, hau 1970koa da, baina ez dut. Esan bezala talde honen musikarik bilatu dudan bakarra da, ba, egon diren bertsio berriak eta horrelakoak. Eta hau kasu honetan, ba, Dan De Carlo marrazkilariak ba, sortutako talde bat da. Gero baita, ba, bueno, egon dira gehiago, 1998an Prozac izeneko talde bat, ba, sortu zen, Jason J. Levine abeslariak eta James Brian McCollum gitarra joleak sortuta, eta gero agian, ba, ezagunenetako bat, ba, 2000garren hamarkadan, ba, Gorillaz taldea sortu zen, eta kasu honetan, ba, bueno, Damon Albarn, Blur musika taldeko, ba, abeslaria eta musikaria denak, eta Jamie Hewlett komikilariak sortu zuten, ba, talde virtual hau, kasu honetan, ba, beste lau kiderekin, ba, nolabait, ba, talde virtual hau non, ba, fikziozko pertsonaia horiek jartzen diren lehen planoan. Baina, esan bezala, ba, bueno, nik historia bat kontatu nahi dut, eta nik honi lehenengo fasea deitzen diot, hau da, fikziozko, esango dugu, musika virtual klasikoa, esango dugu, non pertsonaia bat dagoen eta atzean musikariak dauden, baina orain bigarren fase batera ailatu nahi dut, eta hau 2007an kokatu behar dugu. Kasu honetan, ba, bueno, Crypton Future Media izeneko, ba, japoniar konpainia batek Vocaloid, ahots sintetikoaren software bat sortu zuen. Software honetan, ba, zer sustatzen zen, ba, bueno, hemen fikziozko pertsonaia bat sortu zuten, eta pertsonaia hau da, agian ezagutuko du baten batek, izenez entzun da izango du, da Hatsune Miku. Hatsune Miku. Hatsune Miku, hori da. Bueno, hau egia da, ba, bueno, azken urtetan izan du horrelako, ba, bueno, ezagutarazi da, geroz eta gehiago, eta bueno, Hatsune Miku da nolabait, ba, programa batek sortutako pertsonaia bat, eta berak badu ahots sintetiko bat, Saki Fujita, ba, bikoizleak jarri diona ahotsa, eta bueno, nolabait da, ba, Vocaloid programa hau, ahots sintetikoaren programa hau sustatzeko sortu zen, ba, musikari bat nolabait, enpresak sortu zuena marketing modura. Eta bueno, hasieran, hasierako publizitate asmo hori galdu zuen, ze mundu mailan ba lortu zuen nolabaiteko arrakasta bat, ez? Eta bueno, kasu honetan kontzertuak holografikoak dira. Ze bueno, kontun izan da, ba, ez dagoela pertsona Baina egiten dituzte. Bai, hori da, kontzertuak kasu honetan, ba, holografikoki egiten dituzte eta ahotsa eta musika programatuta egoten da. Baina, hemen bai aipatzekoa da, musika ez da adimen artifizialak sortutako. Hau da, pertsona bat behar da, nolabait, ba, esango du, pertsona bat behar da partitura bat, erakusteko Vocaloid programa honi, eta gero honek interpretatu egiten du partitura hori edo musika hori. Hau da, gizaki batek jarri behar du bere jakituria edo bere, bai, bere sormena jarri behar du programa horretan, programa gero hori interpreta dezan. Eta kasu honetan konturatze baldin bazarete, ikusiko duzute Hatsune Mikuren abesti guztiak kolaborazioak direla. Zergatikan, ba, bueno, justu, hain justu, ba, honegatikan, ba, pertsonak behar direlako nolabait berari partitura hori emateko. Eta, ba, bueno, azkenik iritsi nahi dut 2021eko fase honetara, esango dugu gaur egungo fasera, eta hemen kasu honetan, ba, bueno, adimen artifizialak, ba, hartu du indarra handiagoa, ze hainbat hamarkadatan, ba, virtuala maskara bat izan da musikari askorentzat, eta giza talentu hori, ba, erakusteko, ba, aurpegi gisa erabili da, ba, pertsonaia, esango dugu animaziozko pertsonaia hauek, ez? Eta gure aroa, ba, definitzen duen galdera da, zer gertatzen da maskara horrek abestu ez ezik abestiak sortzen dituenean. Eta bueno, orain entzuten ari garena, izan da lehen aipatu dugun Hatsune Miku hori. Baina autentik artistera egingo dugu salto nahi baduzu. Hori da. Ba, bueno, kasu batzuk hartu ditut eta lehenengo kasua hartu nahi dut, eta hau da authentic artist, Iñigo zuk esan bezala, eta kasu honetan, ba, startup bada hau, gizakiaren esku hartzerik gabe, ba, musikari virtualak sortzen dituena. Hau da, ez ditu abestiak ezer ezetik sortzen, baina haien abatarrak edo baditu abatar moduko batek, ba, Twitcheko zuzeneko batean eragiten dute. Zuzeneko honetan ze gertatzen da, ba, bueno, denbora errealean ba, musika aldatzen dijoa, ba, txatak egiten dituen komentarioen arabera. Ba, agian txatak idatzi dezake, ez dakit. Egidazu country, jarri jozu country gitarra bat. Eta berak jarriko du country gitarra bat. Da nolabait, txataren araberako kontzertu bat. Bada nahiko bitxia egia esan. Eta bueno, artistak bere kabuz musika sortzeko ba, bueno, gaitasuna hemen ez dago. Eta, bueno, honen muina bazen, ba, autonomia izatea eta benetakoak izatea nahi zutela, ba, musikari horiek, eta horregatikan nahi zuten ba, chat bat egotea, nolabait haiei, ba, gauzak galdetzen, eskatzen, eta bueno, nolabaiteko hola, hartu harreman bat egotea nahi zuten, baina bueno, nik ez dakit zenbateraino den hartu harremana. Azkenean jaten ematea bezala da, ez? Zuk esan egin behar diozu, bai. Sortzen jarraitu dezan, ez? Gutxi Hori da, hori da. Txata, kasu honetan txata joan behar du, ba, bueno, gauzak eskatzen, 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 eta ba, hau doa, ba, etengabean, ba, gauzak, edo gehitzen, edo kentzen, edo dana halakoa. Eta bueno, hau da nolabait giza artistekin ba, kolaborazio eta NFT bezalako musika zatiak saltzen dira honekin. NFT bat, ez dakienarentzat bada, aktibo digital enkriptatu bat. Behin saiatu ginen azaltzen. Bai, Unai Elordi Hidalgorekin hau landu Bai, izan dugu. Egia da nahiko zaila dela. Ez? Bestela? Reportaje bat egin genuen. Baina berarekin ere hontaz hitz egin dugu. NFT-az ez sakonegi, esango nuke. Bai, blockchain eta ez hitz egiterakoan eta ez. Bueno, Dakit. bai, Bueno, bada nahiko zail, ez dakit zaila den, baina bai, azaltzeko ba, kostatzen da, baina bueno, bada aktibo digital bat enkriptatua, eta bakarra da, eta nolabait da jabetza ziurtatzeko, ba, ziurtagiri bat. Eta hau blockchain sarean dago, eta ez da, hau garrantzitsua da, ze askotan jendeak esaten du, bitcoin bat bezala, ez da bitcoin bat bezala. Kasu honetan, bitcoinak edo kripto txanponak, ba, aldatu, mo, Bai, bitcoina batetik trukagarria da, salgarria da, eta bar, baina batez ere da kapital konkretu baten partziala den zerbait. Alegia, bitcoinak balio du ez dakit zenbat, zuk badituzu ez dakit zenbat bitcoin, baina bitcoin guztiak berdinak dira. Hori da. NFT-a esklusiboa da. Hori da. Pixka bat artearen giroan azaldu genuen hau, bestelako konponente batzuk ere baditu, artetik oso artistikoak ez direnak, baina bada zerbait esklusiboa eta jabetza bakarrekoa nolabait esateko, ez? Hori da. Zuk hori daukazu eta hori beste inork ez du. Hori da, kasu honetan NFT-a da zerbait esklusiboa, hau da, zuk bakarrik dezuna. Eta kasu honetan, ba, autentik artista honekin, ba, nahi dute NFT moduko, ba, musika zatiak egin. Adimen artifizialak, gainera aipatzen da, adimen artifizialak ez du ordezkatzen, baizik eta lagundu egin beharko luke, baina, claro, jarduera eta sorrera kontzeptuak, ba, betiko aldatzen ditu, ba, horrelako, ba, esango dugu, horrelako kasuak. Beste datu interesgarri bat baita irakurri dut, niri behintzat, ez dakit harritu nauen zehazki zenbateraino, baina artisten ehuneko 75ek adimen artifiziala erabiltzen du teknikarako edo gauza teknikoetarako, adibidez, ba, pistak bereizteko, audioa prozesatzeko, gauza batzuk agian garbitzeko. Bai, hau horrela da, baina da pauso txiki hori adimen artifizialak eman duena, pixkat Elordik, Unai Elordi Hidalgok, adimen artifizialean doktore den gure kolaboratzaileak askotan azaltzen duen, pixkat gaitasun konputazional hori baliatzen duena, ba, garai batean beste prozesu konplexuago eta hain irisgarri ez zirenak gaur egun egiteko, gure entzuleak ulertzeko, guk erreportaje bat egiten dugunean zuekin elkarbanatzeko entzuleok eta 10 pertsona ezberdinen, WhatsApp audio edo testigantza telefoniko edo bestelakoak bildu baditugu erreportaje horretan, hau aplikazio konkretu batetik igarotzen ditugu, soinu hori garbitzeko, etxean sukaldean ari zarela audio bat bidali badigute, ba, horla pikoa entzun ez dadin, norbait negarrez ari bada edo bestelakoa inguruan, errepideko zaratak eta bestelakoak hori dena garbitu egiten dugu adimen artifizialaren bidez, eta ahotsa hobetu egiten du adimen artifizialak, borobildu egiten du, lehen planora eramaten du, ba, irrati uhinetan zuentzat, entzungarriagoa izan dadin. Bueno, ba, horrelako gauzak egiten dira, adimen artifizialari eska dakiokezu ez dakit ze abestitik banatzea pianoa eta ahotsa piano zatitxo hori erabili nahi duzulako sampler modura, prozesu digitaletan gauzak egiten dizkizu, adimen artifizialak gaur egun masteringak egiten dizkizu. Masteringa da, ba, disko bat amaitu eta gero, nahasketa guztia egin eta gero, azken nolabaiteko barniz hori, azken ekualizazio moduko bat, nun abesti hori borobiltzen den leku guztitan ondo entzun dadin. Bai mugikorrean, bai goi mailako ekipo batean, irratian, hori gaur egun ere adimen artifizialak egin dezake. Hau ez da sorkuntza, da teknikaren erabilera. Eta hor 75%ak erabiltzen dugu, nik neuk sortzaile bezala ere, kantuak egiterakoan ez, baina prozesu horietan aipatu dugun audio prozesu hauek eta erraminta hauek eta erabiltzen ditugu, baina bada beste datu bat Eneko, eta da abestia sortzeko adimen artifiziala erabiltzea, eta hau beste kontua da. Bai, eta kasu honetan 3% da. Egia da, kontuan hartuta, ba, bueno, bada nahiko zenbaki txikia, baino 3% batek egoteak ja. Hain gutxi ere ez da. Ez? Hori da, zerbait esan nahi du, ez? Eta, bueno, nik ekarri dut kasu berezi bat, eta hau da lehenengo eztanda egin zuen kasua, eta alarmak ba, piztu zituen kasu bat, eta hau da Xania Monet. Entzungo dugu. I just wanted honesty, and somehow I lost myself instead. They told us stop before it went bad, and now here we are. Gustatzen zaizue abesti hau? Bai, niri bai, nik entzungo Bai, nuke. ez dago gaizki, bai. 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 Ba, bueno, hau adimen artifizialak sortutako abesti bat da. Ara. Telisa Nikki Jones izeneko ba, pertsona batek giza, hau da, esaten da giza inputa. Bai, interesgarria iruditzen zait giza inputaren kontzeptu hau, ze beti dago gizaki bat atzean. Oraindik. Oraindik. Egongo da momentu Ba, bat bada. non enpresa bat izan daitekeen, ez dakit, hau, enpresa bat adimen artifiziala batena. Bai, ez kasu honetan. Bot baten enpresa, eta orduan norberak sortzen du ja giza inputik gabe, baina momentuz giza inputa behar da. Bai, hori da, momentuz, ba, bueno, Xania Monet, musikari hau entzuten ari garena, ba, bueno, Telisa Nikki Jonesek, esango dugu honen giza inputa, ba, bueno, eskatu zion adimen artifizialari Suno izeneko programa bati, ba, letra, bueno, musika eta ahotsa, sortzeko, abesti batean. Berak, aipatzen zion agian letran hau aipatzen nahi dut, kontzeptu hauek aipatzea, eta kito. Eta hortik aurrera, ba, Suno izeneko programa batek, ba, sortu zuen musika, ahotsa, eta esango dugu gizakiak, sortu lezakeen, edo sortu dezakeen, ez dakit, beharko lukeen agian, ba, bueno, bueno, esango dugu, Xania Monetek, ba, bueno, dena adimen artifiziala dela, baina, bueno, gizakiak egin duena kasu honetan bakarrikan izan dela kontzeptu batzuk aipatu, hitz batzuk aipatu, eta kito hortik aurrera dena artifiziala dela. Hori da. Eta hemen mugak ere non dauden, ba, zalantzagarria da ze Suno programa, musikarien ehuneko handi batek erabiltzen du. Suno programak ematen ditu baliabide asko, eta nolabait merketzen ditu faktore batzuk. Zuk Sunori esan diezaiokezu, aizu, abesti honen gainean, orain entzuten ari garen honen gainean, nahi nuke, biolin orkesta bat edo orkesta, soka orkesta bat entzun, eta egite hau. Nararara, nararara, narara. Eta Sunok ematen dizu orkesta bat, nik hauarekin egin dudan hori egiten. Boom! Eta sonatzen du benetazko orkesta bat bezala. Oso gertu, oso ondo. Gauza horiek asko erabiltzen ari dira gaur egun ja musikan. Eta askotan ere balio du produkzioan frogak egiteko. Zuk abestia probatu nahi duzu orkesta batekin, baina ez daukazu baliabiderik orkesta bat grabatzeko eta froga egiteko eta gero hori kanpo uzteko, eta Sunori eskatzen diozu, aizu, egiazu, na, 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 orkesta sinfoniko modura. Gainera esaten dizu, emaiazu kolore dramatikoago bat, eta orduan biolinak ariko dira, ni, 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 vibrato bat, ez dakit teknikoki honek nola izena duen, biolinean. Baina, ti, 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 vibrazio moduko hori ez, hori egiten ari direla, eta egiten dizut, eta hau behar dut. Erabilera on bat, organiko bat izango zan ondoren, hori idatzi eta orkesta batekin grabatzea, baina batzuetan, ba, hori ez da posible eta Sunok egiten du ez. Beraz, kasu honetan, Shania Moneten kasuan, bale, Sunok egiten du dena, eta hor dago artista virtual bat erabat, giza input batekin, baina Suno eta antzeko programak lan horiek egiten dituztenak, horiek bai ari, nik ez dut erabiltzen oraindik, baina bai ari gara asko erabiltzen musikariak eta sortzaileak, ba, konponketak egiteko. Ahoarekin kantatzen ditugun konponketa horiek, tronboi, saxo eta trompeta doinuan imajinatzeko adibidez. Ba, bueno, kasu honetan gehien harritu duena da, zenbakiak. Hau da, ze hilean, ba, bueno, Spotify bezalako plataforma batean, 500.000 entzuletik gora ditu, ba, Xania Monetek. Eta 3 milioi dolarreko kontratu badaka, Halwood Mediarekin. Ez Xania Monetek kontratua Telisha Nikki Jonesek, ez? Giza inputak izango du. Bai, hori da, giza inputak dauka, baino musikari, esango du, Hori da. Xania Moneten izenean. Kontratu xelebra izango da, hor abokatuek burua hautsiko zuten, hori nola kontraktualizatzeko. Izena bera ere ondo aztertua izango da, eh? Osea, izena jartzea. No, nola esan ez esan nahi zu izena jartzearekin? Monet ez da, osea, Xania Monet izena asmatutako izen bat da. Bai, hori da. Baina hori da, bai, Xania Monet ere, bera, ba, bueno, adimen artifiziala da. Hala ere, esango nuke aukeratzerakoan, ez diotela jarri Pili García. Ze igual Bai. Pili García ez da erakargarria. Hori da, bai. Osea, hau ere pentsatuta egongo dela baita ere algoritmoaren partetik. Bueno, eta iruditeria bat dago, eh? Emakume beltz R&B estetikako bat dago. Bai. Nik uste Shania Monet deitzen diotela, baina Daiteke. nago ziur. Shania Moneten atzean. Beraz, ezin duzu kontzertuetan ikusi, baina bisualizatzen duzu estetika oso bat. Eta hor dago giza inputaren eragin hori, ez? Izena, bere estetika, estetika musikala den dena. Aizue, iruditzen bazaizue aurrera egingo dugu eta nek ostegunean jarraituko dugu hitz egiten honen inguruan, honen alor ekonomikoaz eta pixkat eztabaidarako espazio bat ere sortuko duenez eta erronka batzuk proposatzen dituenez industriaren arloan, ba, entzuleak hausnartzen utziko ditugu eta nahi baduzue honen inguruan dituzuen iritzi eta hausnarketak ere helarazi eta ostegunean hartuko dugu berriro tartea honen inguruan aritzeko, ze luzerako ematen du eta oraindik ere izango dugu zer aztertua. Eneko Iturbe, eskerrik asko eta bihar arte. Bihar arte, aio. To folks who never heard me. I don't miss holding space. Shania Monet, The Price of Peace, existitzen ez den artista bat, edo bai, hau eztabaidarako espazioa ostegunean hartuko duguna. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Torri nirekin, maitea zaitut oso. Berria naiz auzoan. Zure lepotik nahi nuke goxo goxo. Bidean biok alai. Urteak daramatza Ekintza Vive Bizi Berria elkarteak jokoaren nahasmendua eta edo bestelako jokabide menpekotasunak dituzten pertsonei laguntzen. 2015etik ari dira langintza horretan eta aurrez beste hainbat urtez Ekintza da Salud elkarteak egindakoari jarraipena ematen ari direla esan daiteke. Bi elkarten jarduna batuz gero, 3 hamarkadatik gora daramatzate aipatu menpekotasunak dituztenei laguntzen. Horretarako baliabide ezberdinak erabiltzen dituzte eta beraiek egiten duten lana hobeto ezagutzeko gonbidatu dugu Ekintza Vive Bizi Berria elkarteko Ana Arretegi bigarren kafera. Egun on eta ongi etorri, Ana. Egun on. Zer moduz gara? Ondo. Hurbildu lasai. Hurbildu Beroakin baina Bai, ondo. ezta. Hurbildu mikrofonora beldurrik gabe, Ah, bai. Ana. Bai. Bale. Ana, laster hasiko gara zuek egiten duzuen lanaren inguruan hitz egiten, baina hemen gonbidatu guztiei hasieran pare bat galdera egiten dizkiegu eta Goiurik azalduko dizu nola den galdera horien mekanismoa. Bueno, oso erresa da, eh? Bi galdera dauzkagu, beti gonbidatu guztiei egiten dizkiegunak, eta gonbidatuak aukeratu behar du bietako zein erantzun. Beraz, nik biak botako ditut eta zure esku. Lehenengoa da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo duela. Baina ezin duela kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezakela zure bizitzako etapa zehatz bat soilik. Galdera da ea ze etapa aukeratuko zenukeen, horrela gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bestea da ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Zure hileta. Beraz, esan bezala, nahiago duzuna, pelikularena edo hiletarena, zuk aukeratu. Bueno, ba, agian pelikularena, ze esango de, ze nere bizitzako bueno, ze datu o ze epoka izan litziken. Bueno, ba, ikasketak egin nitunean. Ni hasi nintzen psikologia ikasten ja edade batekin, eta egin ditut, bueno, 5 urtetan egin nituen ikasketak, eta gero masterra egin nuen. Eta ja edade batekin hasita, garai hartan Presentziala egiten nun, osea, egunero joten nitzan unibertsitatera, eta oso jende gazteakin topatu nitzan. Orduan, hasieran bildur pixka bat bazeon, baino gero, pues, jo, oso esperientzia aberasgarria izan zan. Ze polita, aizu. Bai, oso erantzun polita, hau ere, horla, txak berexien artean gordetzeko modukoa, Ana. Bueno, esan dugu, egin dugu hala moduzko sarrera bat zuek egiten duzuen lanaren inguruan aipatu dugu jokoaren nahasmendua, menpekotasunak. Zuk zeuk, Ana, elkarten egiten duzuen lana modu orokorrean nola definituko zenuke? Nola, Zuen elkartean zer lan egiten duzuen nola definituko zenuke? Ba, esperantza, laguntza, batez ere esperantza, ez? Esperantza ematia horrea, gure elkartera datorren jendeari, ez? Ze jende asko etortzen da oso etsipenakin, osea, angustiatuta, beldurrakin, oso egoera txarrian etortzen di asko, eta guk uste dut ematen diegula esperantza hori, ez? Irtetzeko aukera badagola. Aipatu dugu menpekotasunak, nahasmenduak, dituzten jendearekin aritzen zaretela lanean, urte asko aipatu dugu 2015etik ari dela elkartea lanean, aurrez beste elkarte baten nolabait ere jarraipenarekin 30 urtetik, gora 30 urtetik gora ari gara hitz egiten. Zure kasuan, zure esperientziatik, zuk, elkartean zaudenetik ze bilakaera ikusi duzu alor honen inguruan? Ze eboluzio, nola, ze eboluzio izan duzu daramatzazun urteetan, nolako eboluzioa ikusi duzu? Elkartera etortzen dan jendeangan, ba, ikusten duguna da geo eta jende gazteago etortzen dala. Eta, bueno, lehen ere jokuan oso gazte haste zan jendia, baina orain ja, adin txikikoak ere hasten dira jokatzen. Eta hori nik uste dut ikusi duguna dala, o ikusten duguna hori dala, gero eta jende gehiago etortzen dala, eta adikzioa denbora gutxiagoan, jartzen dala edo izaten dutela. Pentsatzen dut iristen zaizuen, kasu bakoitzak bere lanketa propioa izango duela, baina, izango duzue nolabait ere, norbait etortzen denean zuengana izango duzue, funtzionamendu, hasierako funtzionamendu bat, ez dakit pautatuta edo nola izaten da lehendabiziko fase hori edo lehendabiziko pauso horiek? Vale. Ba, normalian jendia gurekin kontaktuan jartzen denean, eta normalian telefonoz izaten da, edo email bitartez, egiten duguna da hitzordu bat eman lehenengo elkarrizketa bat egiteko. Orduan, etortzen dianean, batzuk bakarrik etortzen dira, beste batzuk laguntzakin, edo, bueno, gaztia baldin badia gurasoekin, edo bikoteakin, edo anai arreben batekin, bueno, bakoitza edo lagunakin baita ere. Eta, hoi egiten duguna, etortzen dianean, harrera eman. Harrera eta beraiek etortzen dianean kontatzen digute, ze bere kasua, nola dauden, ze egin duten, zenbateraino dauden inplikatua jokuan, eta guk orduan ematen dizkiegu, bueno, ba, bai, adierazten, o esplikatzen dugu ze motatako terapiak egiten ditugun, eta gero bai pauta batzuk ematen dizkiegu, ez? Hasierako pauta batzuk. Eta pauta horiek dira, bueno, batetik autoprohibizioa egitea, bueno, jokuakin etortzen baldin badia, Autoprohibizioa egitea, gero diruaren kontrola, eta pixka bat ohiturak aldatzea. Eta, bueno, egia da, ekintzan osea, adikzio konportamentalak tratatzen ditugula, baino etortzen dian, nik esango nuke 85%, jokuakin arazoak dituztenak diala. Lehendabiziko hartu eman hori, Ana, pentsatzen dut, zuek ere testuingurua egokitu beharko duzuela, ez? Datorren pertsona hori egoera zail batean, egoera deseroso batean, menpekotasuna izateaz haratago azkenean, ezagutzen ez duen pertsona bati bere adikzio hori kontatzera doa. Pentsatzen dut hor ere psikologia, tratu hori ere garrantzitsua izango dela, konfiantzazko inguru bat sortzeko, ez? Claro. Nik uste guk daukaguna dala hurbiltasuna, ez? Hurbiltasuna eta ulertze hori. Eta, hoi ikusten dute. Orduan, gainera askok etortzen dira ja hitz egiteko beharrakin. Hain apuratuak eta gaizki daude, eta, bai, familiai kontatzen dietenean ja asko askatzen dute, baino galduta etortzen dira. Orduan, hasierako, edo norbaitek entzutea. Eta Claro, etortzen dianean gainea ez dago denbora bat, osea, beraiek segun ze beharra daukaten, igual egon gaitezke ordubete han hitz egiten. Orduan lasaitu hartzen dute eta askoz hobeto joten dira ja handik atea. eta ja jakinez ze gertatzen zaien eta ze pauso eman hasieran, ez? Eta akaso ulertuak sentitu direla edo inork ez dituela epaitu ikusteak berak ere Claro, lagunduko horrela die. lasaitzen du. Gainera guk badakigu psikologak geanez, badakigu nola tratatu jendia, ez? Eta hoi, claro, hortik kanpoa, gure elkartetik kanpoa, edo holako elkarte batetik kanpoa, oso zaila da norbaitekin horretaz hitz egitea eta jendiak ulertzea ze gertatzen zaien. Orduan, pues, hor leku bat daukate, pues, hoi, hitz egiteko eta horrek lasaitasun handia ematen du. Behin lehendabiziko hartu eman hori edo konfiantzako eremu hori sartuta pentsatzen dut gero zuek ere elkartean diharduzuenok, lanean ari zaretenok ere egingo duzuela, ez? Elkarrizketa horretan jaso duzuenaren inguruko diagnostiko bat eta hortik abiatzen da, ba, pertsona edo kasu horri nola erantzun behar zaionaren inguruko lanketa orduan hasten da. Claro, a ber, no, etortzen dianean, guk terapia mota desberdina dauzkagu, daukagu talde terapia eta terapia individuala. Eta ja talde terapian hastia, osea, beak esaten dizkiguten sintomagatik eta gauzagatik badakigu arazo bat daukala. Ez dakigu zenbat grabetasuna daukan, baina arazo bat daukala badakigu. Orduan, ja talde terapietan hasteko aukera segituan dakate. Gero ja terapia individualan beranduxiago hasten dira, baina talde terapian segituan hasten dira. Talde terapia eta terapia individualaren arteko ezberdintasun horretan nolabait ere zer da talde terapia nolabait sarrera moduko bat eta gero ja gehiago sakondu behar denean da individuala edo zeintzu dira ezberdintasunak? A ber, adikziotan talde terapiak oso importantea dira. Asko laguntzen dute. Ze ikusten dute ez diala beraiek bakarrik arazoa daukatenak eta besteekin konpartitzea oso importantea da. Orduan, gainea gu elkarte txiki bat gea eta gure errekurtsoak eta oso mugatuak dira, ez? Orduan, talde terapian hastia, horregatik segituan da, eta gainea iruditzen zaigu, ja behin arazoa kanpo atea eta importantea dela segitun hastia terapia batian. Prest baldin badaude behintzat, ze asko etortzen dira eta ez daude prest. Orduan, prest baldin badaude, importantea da segitun hastia, eta aukera hori badaukagu. Gero, terapia individuala, nola bi psikologa gean, jende asko daukagun, pues hor, pixka bat mugatuago daukagu denbora. Horregatik izaten da beranduxiago terapia individuala. Ana, sarreran aipatu duzu, orain eskuartean dituzuen kasu edo etortzen zizkizuen gehientsuena jokoarekin dutela lotura, nolabait esateko, jokoaren kontu hori azken urteetan entzun dugu, ez? Honetan profesionalak ez garenok, gizartean entzun izan duguna da, gailu mugikorrek, pandemian norbera bere etxean egonda, mugikorretik jokorako adikzio hori sortu, eta askotan, badela, ez, sensazio moduko hori, hemen ari naiz eta ez dut dirurik galtzen, digitalki jokatzen duzun diru hori ez dela galtzen. Gaur egun ikusten duzunaren inguruan, jokoaren inguru horretan, ze radiografia egiten duzu? Jende gaztea da, heldua da, nolako ze egoera da? Gure elkartean dagoen jendia gehiena, esango nuke erdia baino gehiago, 35 urtetik beherako jendia dela. Claro, mugikorrak erreztu egiten du, ez? Online jokatziak adikzioa erreztu egiten du, eta gainera, lehen esan duten bezala, askoz denbora gutxiagoan sortzen da adikzioa. Lo que pasa que ez pentsa, ez dago hainbeste, gure elkartean behintzat, gure elkartera etortzen dan jendiakin, ez dago hainbeste diferentzia presentziala eta onlineakin. Presentziala, pues, oi, saloita jotia jokatzea, edo badago diferentzi bat, beti online pixka gehiago da, baina ez dago hainbesteko diferentzia. Hala, ba, nik ez nuke espero, hau, ze pentsatuko Orain nuke, arte, bai. guk dauzkagun datuakin, gainera, eske datu batzuk ekarri ditut, eta ez dakit horriek, hoi behintzat ez dut uste jarri detenik, baina, bueno, bai, hoi ikusiz, ba, ez dago hainbeste diferentzia. Ba, nik ere ez nuen pentsatuko, nik ere pentsatuko nuen, ez dakit, esposiziorik gabe, ez? Norbera bere etxean ezkutuan egiteak ematen duen anonimotasun hori bai, edo pentsatuko askoz nuen. errezagoa da. Ze gainera agertzen dira, niri agertzen zaizkit orain Eta hau, bueno, ez dakit, ez, lege aldetik eta ze puntutan gauden, baino Instagramen sartu eta norbait esanez, begira, deskubritu dut jolas hau, zuk oilasko txiki bat daukazu eta 20 euro sartzen dituzu eta oilaskoak ruleta dauka eta ruletarekin. Beste gauza bat da bideo jokotan, eh? Bai. Hor ere, ludopatia antzeko zeo zer ikusi genezake segun ze jokotan. Baino jende gazten artean ohitura dago, bueno, pues elkartuko gea eta joango gea saloi batea jokatzea. Orduan, kuadrilla bat, pues juntatzen da eta saloi batea joten da jokatzea, eta horregatik, igual ez da hainbeste, o hainbesteko diferentzia ez dugu nabaritzen. Hoi ere bada pixka bat gure, bueno, askoren aurreiritzien kontrakoa, ez? Guk imaginatzen duguna agian da pertsona bat bera bakarrik joaten da. eske hoi dago, jolas aretora eta da pertsona heldu bat eta bera bakarrik eta oso ez dakit bakarti, eta gero errealitatean, ba, hori esaten duzuna, ez? Gazteak taldean, ba, geratu gara hara joateko. Aha, bai. Bueno, lo que pasa que egia da hasieran, taldean bezala hasten diala eta gero horietako batzuk ja, banaka, jokatzen hasten diala. Bai, nolabait ere gure garaian esaten genuena, ez? Arratsalde pasa futbolinetako lokalera joaten ginenean eta arratsaldea futbolinean jokatzen pasatzen genuen, baina kontua da, kasu honetan ari garela ja jokoa eta Bai. Eta bueno, nik esaten nahi naizena da gure elkartean ikusten duguna. Igual beste elkarte batzuk beste gauza bat ikusiko dute. Bide batez aipatuko dugu zuen elkarte esaten ari garen hau, Ekintza Bibe Bizi Berria elkartea dela eta ekintzabibe.org webgunean, ba, norbait entzuten ari den norbaitek, ba, egiten duzuenaren inguruko informazio gehiago edo nahiko balu, ba, hortxe eskura daukala informazio guztia. Ana, ari gara menpekotasuna dutenen inguruan, hitz egiten, baina uste dut lehen aipatu duzun figura bat ere garrantzitsua dela. Zuen elkartera lehen aldiz joaten direnean, batzuk lagunduta joaten direla esan duzu, eta pertsona horiek ere figura garrantzitsuak, dira kasu honetan, esan nahi dut, pertsona horiek izan dira akaso menpekotasuna duen pertsona horren menpekotasun hori identifikatu duten, lehenengoak, hor ere egoera, situazio gogorrak egongo dira, esan nahi dut, norbaiti aurpegira botatzea, zuk menpekotasun bat daukazu, hori horretara iristeko gauzak oso gaizki ikusi behar dira eta hor ere harreman gogor bat sortu daiteke. Bai, beti esaten dugu, bat da adikzioa daukana, baino kaltetuak suertatzen dianak ingurukoa dira. Eta azkenean, esan dezakegu, pues igual 4 pertsona daudela jokoagatik. Esaten dutenean 1% edo 2, da, jokoko adikzioa daukanak. Baino gero gehitu behar ditugu ondoko, familiak edo lagunak edo baita ere kaltetuak izan dianak. Eta horiekin ere, inguruko kaltetuak izan diren horiekin ere, horientzako ere badaude terapia saioak eta egiten dira. Bai. Bai. Guk, ekintzan egiten duguna da talde terapiak, gaixoentzako edo adikzioa daukatenentzako eta gero familiarrantzako ere bai. Talde terapiak familiarrantzako. Eta gero, terapia individuala gaixoentzako izaten da, baino beti, pues igual familiarren batekin hitz egin behar dugu baita ere, edo familiarren batek beharra dauka berak, hor zita bat hartzeko eta hitz egiteko baita ere. Osea, denak, ez da bakarrik, eta gaina familiaren laguntza oso importantea da. Eta kasu horietan ere, familiako kide horiek lagundu ahal izateko, kide horiek ondo egotea ere garrantzitsua Ondo da. egotea eta jakitea zer egin behar duten edo nola lagundu. Ze askotan igual pentsatuz laguntzen nahi diala, ez dia laguntzen nahi. Osea, que jakin behar dute beraiek ere zein, eta gero, talde terapia talde terapia horiek familiarrentzako, pues hor familiarrak elkartzen dira eta beraiek bere bizipenak eta esatia eta komentatzea eta besteekin konpartitzea oso importantea da, oso garrantzitsua da. Ana, ari gara, behin arazoa edo adikzioa sortuta dagoenean, ba, zuek lan nola egiten duzuenaren inguruan, beste kasu askotan bezala pentsatzen dut alor honetan ere prebentzioak garrantzi handia izango duela, ezta? Ez dakit, lantzen da, egiten da, behar beste prebentzio lan egiten da, zuek Daukazuen ikuspegiaren inguruan edo nahikoa egiten da alor honetan prebentzioaren aldetik? Agian gehiago egin beharko litzake, seguraski bai. Guk egiten dugu prebentzio lana, guk hitzaldiak ematen ditugu eskoletan, ikastoletan, eta gero pues, aurten egin ditugu futbol klub, bueno, klub, osea, gaztetxoentzat egin ditugu baita ere elkarrizketak. Eta, bueno, ahal deguna egiten dugu, ez? Eta Googleen genuen pertsona bat ez, horretaz enkargatzen zana, horretaz bakarrik, lo que pasa que, bueno, utzi behar izan zun, eta orain gea, bueno, guk langileak ekintzan bi gea, bi psikologa gea. Orduan gu enkargatzen gea hitzaldiak emateko, eta baita ere hor, pues ez daukagu hainbeste opzio edo aukera, nahi baino gehiago emateko, ez? O nahiko genuke gehiago eman, baino ez daukagu, ze, bueno, pues, gure ordutegiak eta mugatua dira. Eta hoi baino guk egiten dugu. Lo que pasa que badakizu zer gertatzen dan, igual baita ere prestatu ditugu hitzaldiak, jende arruntantzako, gure herrian, Errenterian, pues, jendiantzako, igual, jokorik gabeko egunian, prestatu ditugu hitzaldiak eta ez da jendia agertzen. Bakarrik kaltetuak, agertzen dianak kaltetuak izaten dira, eta ez dira etortzen igual, pues, interesa, bueno, ez dakit egongo dan jendia interesaduna, baina nik uste dut, zu kaltetua izan arte ez dezula interesik, eukitzen horretaz. Eta tabu bezala ikusten delako ere bai, akaso? Jendeak, izan nahi, hitzaldi horretara joaten ikusten bazaituzte, edo nor pentsatuko du adikzioa daukazula. Bai, jende asko, bai, beldurra izaten du, eta gaina kontatzia, osea, gaixoak etortzen dianak edo familiarrak etortzen dianak, zeinei kontatu, a ber, zeinei kontatzen diogun. Nik ez dakit nere laguna jakitea, nik arazo bat daukatela eta honean natorrela, edo familiarra berdin, osea, oso leku, osea, itxian bezala, itxia, gelditzen da. Bai. Eta bai, estigma asko dago gure elkartea, gu gaude Errenterian pisu batian, udaletxeak uzten digun pisu batian, eta oso diskretua da. Daukagu kartel txiki txiki bat hor, jakiteko hoi dala. Begira. Eta bai, jende askok ez du nahi izaten, bueno, arazoa daukanik. Alde batetik hori, helduentzako edo izan ditekeen hitzaldietan, eskoletara joaten zaretenean, ikasleak, gaztetxoak, nerabeak, bueno, haiek kasik ere derrigortuta joango dira hitzaldira, baina, ze jarrera izaten dute? Bueno, ona izaten dute, normalian ona izaten dute, eh? Entzuten dute, prest, osea, egoten dira entzuteko, atentzioakin entzuten dute. Bueno, badaude batzutan hor batzuk pixka bat erreboltosuak edo izaten diana, bihurriagoak, baino ez, normalian, bai, oso atentu egoten dira. Eta parte hartzen dute gero galderak egiten dituzte edo ez, normalian horretan ez. ez. A ber, agian izan liteke, porque uste dut behin norbaitek komentatu zigula, ba, irakasleak aurrean balin badaude, ez dira, atrebitzen galdera egitea, ez? Baino, igual da, ez dute, normalian ez dute galdetzen. Bai, ikusten ditugu, hola batzuk, hola taldean bezala irriparra botatzen eta pixka bat mugitzen, eta hor pentsatzen dugu, bueno, hor zeo ze igual egongo da. Bueno, ba, begira, parte hartze, ba, arretaz egote hutsa bada, bada zerbait. Bai, oso importantea da. Bada zerbait entzuten dutenaren seinale eta, bueno, ba, ziur asko beraien inguruan ere nerabe diren aldetik ikusiko dute. Jokoan aritzen den jendea kasuak izango dituzte inguruan, beraz, bueno, interes hori izateak esan nahi du ez, alerta daudela edo behintzat, ezagutzen dutela eta badakitela zer dagoen. Hombre, berez ezin dute jokatu. 18 urtetik beherakoak ezin dute jokatu, baina bai, badakigu, pues, igual tabernen batian edo, jokatu edo jokatzen dutela, edo ahal izan dutela, edo beste edadeko norbaiti esan aizu, pues, jokatu nere partetik edo holako zeo zer. Hori beste gauza bat da, beste puntua da. Ana, erakundeen aldetik, ba, bai, legeak esaten du, debekua adin txikikoek ezin dutela jokatu. Ez dakit zentzu horretan, ez dakit joko aretoen kontua ere hor dago, leku askotan protestak egin dira joko aretoen kontra, zentzu horretan badaukazu sentsazioa ari zaretela, ez dakit, mendi izugarri batei bultzaka, bultza nahian mugitu nahian, baina ez dela mugitu ere egiten. Txiki handiaren kontra ari zaretela. Ez, gauzak ari dira mugitzen. Pixkanaka, pixkanaka, baino ari dira mugitzen. A ber, adin txikikoak ezin dute jokatu. Hoi alde batetik. Hori horrela da. Saloi bat joten baldin bada, ezin du jokatu. Gero, orain dela, ez dakit, 2022 arte edo, autoprohibizioa egiten zutenak, Bueno, autoprohibizioa egiten baldin baduzu, ezin duzu online jokatu, ezin duzu kasino batea jun, bingoan ezin duzu jokatu, eta gero apustu etxe eta joko saloietan, oain ezin duzu jokatu. Baino 2022garren urtean uste izan zela, ja saloitan eta apustu etxetan ere, ordutik honea, ja ezin da jokatu hortan. Osea, leheno autoprohibizioa egina, nahiz egina eduki, ba zenun saloita jutia eta jokatzea, oain ja ez. Bueno, beraz, Osea, pixkanaka gauzak egiten ari dira. Eta gero, tabernetan ere, adibidez, bueno, a ber, osea, taberna batian jendez beteta baldin badago, kamarero batek, bueno, ez da kontuatuko adin txikiko bat jokatzen ari dan. Bai, pues, karneta eskatu beharko luketela, ikusiz, adin txikikoa diala. Lo que pasa que oso zaila da baino igual hasi, aurrerantzean Eusko Jaurlaritzak, joko sailak igual ez dakigu seguru, baino igual zeo ze atea beharko lukete edo ateako lukete, pues, pixka bat autoprohibizioa eta adin txikikoak ez jokatzeko ez da ere tabernetan. Beraz, bueno, akaso nahi baino mantxuago, baina bueno, urratsak ematen ari baldin badira, gauzak egiten ari baldin badira, bada zerbait. Zeo ze nik uste dut, bai, egiten ari direla. Ba, igual gauza gehiago egin beharko litzake, baina bueno. Bueno, hori pixkanaka, ea, ba, zuk esaten duzuna indarra hartzen, joaten den. Ana, zuen elkarteak hainbat sari ere jaso ditu, errekonozimendu batzuk egin zaizkizue. Ba, Udaletxeak egin zizuen errekonozimendu bat, pentsatzen dut zuen aitortza horiek ere alde batetik lanean ondo ari zaretela berresten dutela eta bestetik nolabait ere haize berria, izango dela, ez, aurrera jarraitzeko bultzada modukoak polita izango da. Baina, bueno, hori importantea da, ez? Eta asko gustatzen zaizkigu holako gauzak. Baina, bai, niretzako behintzat batez ere, nei, pixka bat, barruko sentsazio polit hori ematen ditenak da jendea hara joten dan, jendea ikustia, eta esatea, atzo adibidez, talde terapia batean familiarrakin, ba, berri batzuk etorri zian, eta atea zianean esan zidaten, jo, ze ondo, ze gustoa etorri naizen, eondu naizen, eta ze, berriz bueltatuko naiz, eta ze, ordu bete polita, eduki dugun, eta horrek ematen dizu. Eta ikusten duzunean jendea ateatzen dela, ondo dijoala bere bizitza normaltzen dula, ja, jokua alde batea utzita, jo, horrek ematen dizu. Horrek bai. Ba, zalantzarik uste dute hori dela mezua, eta bueno, entzuten, ari den, norbaitek, ba, inguruan, esan dugun hasieran, ez, identifikatuta edo somatuta baldin badauka, ba, zuen elkartera jo daiteke, era modu anonimoan, zue bakarrik oso modu profesionalean landuko den zerbait da, eta edozein kontsulta edo egin nahi izatera, ba, aipatu dugu hortxe dagoela, ba, ekintzabibe.org webgune hori. Bukatze aldera, Ana, aurrera begira, elkarteak, pentsatzen dut, ba, ildo honetan, jarraitzeko intentzioa duela, zein dira aurrera begira dituzuen, asmo, planak edo dena delakoak? Bueno, pues, ahal degun neurrian, pues, gure errekurtsoak, oso mugatuak dialako, pues, hola, horrela jarraitu, eta pues, hola, horrela jarraitu. Gero, beste gauza batzuk egin baditzazkegu, ba, egingo ditugu, baina, bueno, behintzat, horrela jarraitu behintzat, bai. Ez dakit bukatu aurretik aipatu gabe gelditu den zerbait edo aipatu nahiko bazenu edo, oraintxe amaitu aurretik aukera. Bueno, ez hori, norbaitek arazo bat baldin badauka, ba, beldurrik gabe etortzeko, eta, bueno, oso importantea dela, lehenbailehen, arazo horri, bueno, konpontzen hasteko edo, bueno, behintzat zeo ze egiten hasteko. Ba, esanda geratu da, Ana Arretegi, Ekintza Bibe Bizi Berria elkarteko kidea Eskerrik asko, bigarren kafera etortzeagatik, bejon dizuela egiten duzuen lanagatik, eta aurrerago ere izango dugu elkarren berri. Bale, oso ondo. Eta entzuleok minutu batzuk lapurtuta gure informazio zerbitzuetako lankideei bagoaz gaurkoz, Julen Goikoetxea Orbegozo datorren astera arte. Ondo ibili. Eta Goiuri hortik eskapatu zaigu, beraz, bihar arte. Entzuleok bagoaz, aio! Keep calm and bigarren kafea.